Azteko modun gauz. Dana prest? Dana prest. Bai. Bueno, egun ondan hori, ongi etorri Jokotenia 8. jardunaldi edizio honetara. Jokotenia antolatzaileok, lehenengo kemerauntziak eta asko fundazioak eskerrak emon nahi dutxagu jardunaldiek posible egin dabezan erakunde denari, nagusiki Eusko Jaurlaritzako hezkuntza politikarako sailburuordetzari eta Bizkaiko Foru Aldundiko kultura eta euskara sailari. Gainera, ETBB aurkeztu nahi dugu beste behin, laugarrenez zuzenekoan errealizazioa bideratzeagatik, Jokotenia ETBen YouTube katetik jarraitzeko aukeri egongo da, gero hortik beste bidizioak eta partekatzeko aukeri euko dugu, orduen, hori horreitzik eskerrik asko. Eta hori esan da, bideo batez etxien, pantaien bezaldetik Jokotenia jarraitzen dozun hori agurtu nahi dotzu egu. Edukizik hasi aurretik, asko fundazioko Jurrena Kasuso arduratuko da, zuzendaritzea arduratuko da, apurruete aurkezti ez, eta... Eskerrik asko, Lander. Asko fundazioko zuzendari nazen enean eta Euskararen etxe honetako arduradun bezala, guzti hori ongi etorria eman nahi dizuet, etxe honetara. Oso pozik hartzen dugu beste behin topaketa hau antolatzeko ardura. Uste dugu, Euskarak etorkizuna baldin badauka, bizitzako esparru guztietan presente egon behar duela. Bideojokoen esparrua beste esparru bat da, hor ere Euskara daukagu, Euskara euki nahi dugu, eta asmo horrekin bat egin genuen aspaldi, gain dela 8 urte, Kemerauntziako taldearekin. Ni ez naz luzatuko, azken finean, bai hemen gaudenok eta bai pantailaren beste aldean daudenok, beste batzoi entzuteko alkartu gara, larun bat goiza honetan, eta hauxe da nire mesua, eskerrak ematearena eta nolabait sustatzea edo animatzea bideo honetan guztiok elkarlanean jarraitu dezagun Euskara esandakoa gero eta esparru gehiagotan eta sendotasun eta indar gehiagorekin bizirik egon dadin. Besterik ez, nik itxiko zaitu beste gaiak jorratzen. Hori, eskerrik asko, Jordana. Euskal Herrizen bideojokuen lanari agerikotasuna emoteko lana ingo dugu barriro. Euskal Herrize hainbatetan hartu dugu ardatz, eta aurten errepikatzeko asmoa dekogu, uste dugu ospatzeko dela, azken finean. Bideojokuen industrizek azten jarraitzen deu, gurien azten jarraitzen deu, geroz eta garatzaile, geroz eta sortzaile gehiago dauz mundu honetan Euskal Herritzik urten dizenak. Eta biltzarrien mundutxo honreri lotutako aditu ugari euko duguz, aurten bide berari ekin je, ezta? Euskal Herritziko begiradi ikuspegi aztertu nahi dugu, bideojokuen mundutik, Euskal Herritik jasotzen dugune, agerizen jartzeko eta bultzatzeko asmoagaz. Horrei lotute, aurten preste dugun liburu aurkeztu nahi dutxuegu, jardunaldi zen 2021ko, 2022ko eta 2023ko itxaldizek batzen da bezan Jokotenean bigarren liburuzkie preste eta argitaratu dugu. Paperezko edizioan dekogu, baina hori zebera Bizkaiko liburutegi danatetik zabalduko alelengo, asko fundazioak ingo du lan hori. Eta guk gure aldetik beste kulturgune, beste liburutegi batzutatik Euskal Herri osoan zabaltzeko helburue beteko dugu. Horrez gain, jokotenia.eus webgunien EPUB formatuen aurkituko duzue, formatu digitalien deskargatzeko aukeri duko zuen, musutruk. Holan, 2022 argitaratu gendun lehen liburu egaz, engendun bide berbera jarraitzut, ezta? Egen berautze aldetik, elkartetik, gure elkarkide Itxiar Zorrakin zorizondu nahi dugu, endaben lana gaitzik, liburuen editore lana bete deuz, aitortu behar dugu beran laguntzi gaitik espazan izango, ezinezkoa izango zela liburu hau kaleratzi da argitaratzi, orduan eskerrik asko Itxiar. Eta hori ze, lan politxe izen da, liburu politxe argitaratu dugu uste dugu, baina lana hasta hemen bukatzen, itxaldik izan dauz, Jokoteniak aurrera jarraitzen deu, eta gure asmoa etorkizunien lan hau errepikatzie eta barriro lantzen joatie da. 8. Jokotenia honeri hasiera emoteko, etxeko indi estudizo txikizeri begire jarriko gara,
lehen pausoak emoteko zer egin daitekeen basagutzeko, ikesteko. Bigarren hitzaldizegaz, guretzat horren garrantzitsua dan lokalizazioan munduen barrenatuko gara beste batez. Oingoan, enpresa handi baten Nintendon funtzionamendue izpide izen da. Ostien, bideojokukaz batera doan rolan munduen, barrenatuko gara apurtxu bet. Gainera, euskal mitologize eta historize behar da txukitze. Eta bukatzeko egitze da, gure azken izlarizek, Jon Juarezek, gaur azkenien ezin izan dela torri, zoritxarrez. Baina, horri tartetxo hori aprobetxeko dugu, liburuen apurru sakontzeko, gure jokoteknian bigarren liburuzka hau sakon aurkezteko, eta holan, ezagutxera moteko lan hori, aukeran lan hori aurkezteko. Itzaldik ezagaz batera, betiko moduen, Bizkaizen bideojokuen garapena irakasten daben zentrotako ikasliek, osatzen daben mai ingurue hasiko dugu. Zehazki, Arrobe ikastalako, Tartanga lan heziketarako zentro integratuko, eta Digipen Europe Bilbo ikastetxeko ordezkarizek parte hartuko dabe, beste urte batez. Hau dana esan da, publikotik be parte hartzeko aukeri duko duzue, itxaldi bakotxan hostien galderan eta arantzunen tartiuko dugu, orduen hor mikroa paseko dugu, nahi dozuzan galderak, boteteko, salantzak argitzeko, orduen zuen parte hartzi eskertuko dugu. Eta gauza bera, etxetik ikusten zabizen entzat, YouTubeko zuzeneko horretan, galderaren bat etxen badozuen txatetik, zer boteten badozuen, game berauntzeko telegram txatien, nahi dozuen bidetik, galdera horrek bertora helarazten, izlarizeri helarazten saiatuko gara, orduen, anime eta parte hartu. Oin bai, prest gauz bideojoku guri buruz eitzeko, eta jokoteknian 8. edizioneri hasieri emoteko. Gaurko biltzarreko lehen izlarize hasier garatzena da, ez da gurekin jokoteknian parte hartzen daben lehen aldize, izen be 2022ko jardunaldiko mai inguruen partu hartu eban Tartanga ikastetxeko ikaslien ordezkaritza izen da. Egun baina garai hartan bilatzen eban ametsa beteta eta lortute itzuli dela esan leike, garatzena. Gaua Games bideojoku estudioa eratu deu, eta hauren lehen bideojokue argitaratzeko prest dauz, Darby is here forever. Hau esan da, zeintzuk dire, Euskal Herri zen estudio independente bat, indie estudio bat sortzeko jarraitzu behar zen pausoak. Hemen gauzkok hausnartuko gendun, zen duen honen inguruen, eta garatzenak horri buruzko gakoak eta gomendizoak eskainiko dozkuz. Gaua Gameseko ibilbide jarraitzute, eurek egin dabezan lorpenak, eurek egin dabezan akatzak, saiesteko be aholkuek eskainiko dozkuz, orduen hasier, nahi osunien, eta eurrera goaz. Mediko zure itxaldize bala, así que... Vale, zure kontxabizte dut. A ver, bai, betiko. Betiko liga, gabonez. PDF da como presente, ¿o no? Bai. Ai, modelo, ahí está. Bai, bakarrik etziko zaitxut. Egun ondan hori, eskerrik asko etortzegatxik. Da, bueno, gaur ikosko dugu, nire bilbidea purben, nor naz, zelan hasi naz industri zen, da zelan hasi gara, bueno, hasi naz beste irukidegaz, enpresa bat sortzen, da ze akats egin dugu zen, da zelan saiestu horrek akatsak, da, bueno, da, obviamente, akats askoz bez gehiago egingo dugu zela, baina, bueno, más o menos hasteko, zitxuk aldugu zen, kendu. Da, bueno, hasi aurretik, parkamen nahi eskatu nahi dutxu ez, nire euskeri oso txarra da, indela askoetik ez dutela euskerarik eitzen institututik, 5-6 urte ja paseo dire, da nire ingurumen guztize gaztelera zitzen dugu, da asko egatzen da, erderakada asko botako doaz, bueno, hau más o menos prestado, da azkenien, bueno, igual ez da inbeste igerriko, baina gero galderatan, igual erderakada asko edo euskainole zingot, vale? Da, bueno, hasiko gara. Nor da tipo hau, ze ni be, hemen nator industriako gauzari buruz berbetan, baina eske benetan ez dakit ezebez. Hasi nintzen ezebez jakin barik, da hain dino ez dakit, bakarrik emoten naz golpiek
como portatilleri, ia zer pasetan badan, da, ia ez dakit joku esaltzen badoten, baina, bueno, más o menos ikusten zer gauza pasetan diren, ba, bueno, más o menos ikasten, ba, no? Da, orduen, ba, bueno, nor naz, Asier Galtzena naz, Gaua Gameseko taldekidea naz, musikalari ze, da artistie be, da ikaslie Gaua Gamesen musikalari moduen itzen dut lan, da egun zen arte ikaslienaz. Da, bueno, hiru lagunekin batera Gaua Gameseko enpresien hau sortzen, da gure lehenengo bideojoku argitaratzeko gauz, urrengo hilabetetan, estimendeko jarritxe 2025 argitaratuko dugula, baina, bueno, probablemente ja 26-erako doa, hasierarako, baina, bueno. Da, hor batez ere indot, azkenen estudio txiki bat gara, da danak ulertu behar dugu, estudio txiki baten bakarrik ezin dugu gure arloko gauzak egin. Osa, nik adibidez ezin dut bakarrik musiki egin. Ez programazioa behin dut, aunque sea menuek edo programatxaileri altxatien biher gehizenak kendu, edo sare sozialetan sartxie, ez dut digari bez, zan funtzionetan da bien, baina aunque sea sartu, gauzak egin, ikasi, danetarik egin biherko dozue, azten sarienok estudio txiki baten. Da, bueno, hori esan da, non hasten da nire industriako ibilbidie. Ba, bueno, ni hasieran tartangan hasi nintzen ikasten, betian nik jakin izen dut, bideojoku industrian hasi edo lanein nahi dutela. Da, tartangan amaitzu hostien, big baten aurkitu nintzen, utadeko eta beste entidade batzuko ikasliekaz. Eurek hor, euren bideojokoek ikitzen biezen, da, uste dut, urte horretan utadeko ikasliek premio bat irabazi biela, eta karo. Ni ja, amaitzu nahi nire kurtsoa, da hor presentu nintzen, como, tio, honet tipak ja, en plan industrian dauz ja, beste kasko kodiatzen, da, ni ondino ez dakit zelan hasi bez. Da, orduen horregaitxik, euni hasi nintzen, matrikulatu nintzen, da, hile berien, Game Jam baten sartu nintzen, Gaua Gameseko beste irukidekaz, kasualitatez, ondino ez genekin beste izen hori, ez genekin izen bat bez. Da, kasualitatez, kide bateri galdetutxon David Arnesek, igual nonok esetzen dugu, Gameuseko direktora, da, kide bat PlayStation Talentzen egon zan, zizillegaz, dakin denok esetzen modamen, Pentagonal Estudioagaz, da sarratu hostien, tope ginen, Game Jam bat ingenun, da, como que Gameusen sartu ginen prototipoagaz. Ez ginen sartu bakarrik Game Jameko prototipoagaz, apurbet luzetu genuen, da, como que joku oso bateko itxuria hartzen hasi zan, horregaitxek hartuzkuen. Baina, como sorpresa handi bat izen zan, ze, karo, azkenin Espainia mailako joko guztizen artien gu aukeratxe, como oso sorpresa handi izen zan. Da, Gameusen pila bat ikusen, baina azke evoluzioa pasada bat izen zan, hilebetien idearik eso ikitzetik, de repente Alemanen egon ginen, joku ez saltzen, baina azke hilebetien, kristolako diferentzi ze, da hor Gameusien hartu genuen Gaua Gameseko izena, da joan ginen Gamesconera joku esaltzen. Bueno, obviamente ez genuen ezer lortu. Ez da sorpresie, gure lehenengo jokue da, notetan da azkenien publisherrak ez dire tontoak, da badakize bakarrik lehenengo biztaman, jokue oso arriskutsua dela, diru esartzeko, da azkenien, ez dugu denbora guzti honetan dirurik lortu, baina hori be akatsetako bat da gero ikusiko dugu zelan saiestu. Da, bueno, da zintxuk dire Gaua Gameseko urrengo pausoek, zaila ikusi dugu, más o menos zerin dugu noin arte, no? Baina urrengo pausoek zintxuk dire. Ba, bueno, más o menos egin dugu joku bat, hau be da como zelan bizi iraun industrian, trampiedeko, ze ekipoko bi gurasakaz bizitzen gara, da bestiek más o menos bierregaz da denbora librietan jokoen itzen da belan, más o menos
bizirauten dugu, baina oso gatsa da. Osa, gurasak ez bada osatxien, zuri babesteko oso gatsa da industrian hasieran hasten basau zen bizirautie, praktikamente imposible da. Da, bueno, urrengo pausoi dire darbi argitaratxie, ezin dut gauza askorik esan, baina publisher batzuk azgauzu berbetan iazo zer sinatzen badogun, azkenengo momentuen. Orduen, más o menos, datarik ez dakigu, no surtengo da, baina, bueno, más o menos apurbek izan tardeko da, horregaitxik. Da, bueno, gero urrengo joku edokogu, horregaitxik galdera ikurra hori, ezin dut ez esan, kontratu gaitxik. Da, bueno, joku hori, AE bira presente dugu, ze laguntza bat eskaintzen dabe, 10.000 eurokoa, bideo joku, parkatu, itxe gaitxik, ez nahi horatzen. Bai, berritxaileari, itxukatxa da, niretzako. Da, bueno, finalistan hartien gauz, Espainia maila osoan, pila bat proiektu presento dire, da sortzi joku hobien hartien gauz, bakarrik dokumentazio arloan, eskerrik asko. Eta gero gure plana, hori laguntxe lortzen badogun, laguntzan erakundien atxien jungo gara, Big Bizkaia, Big Araba, edo beste batzuk dauz be, laguntzak eskaintzen dabienak, edo memoriak prestatzen laguntzen dabiesenak, da oso garrantzitsuak direnak, hasieran, eta ez hasieran, bez, oza, bideojokuen azkenean bizitza osoan edo karrera osoan lagundu aldotxuenak. Da gainera doainik direz, Eusko Jaurlaritzako dire, así que... Da, bueno, oso ondo historia, baina, bueno, hau sobre todo ikaslintzat dire, zelan alzara hasi. Ze azkenean gure ikasketak amaitzu hostien, ez dakigu zen hasi industrian, ez dugu lagunik barruen dauzenak, oso zer aldozkoenak esan. Orduen, azkenean nire esperientzizegaz aldotxu detena esan da game maietan parte hartxie. Jentia ezagutxie, da hortik proiektuak ateratxie, hanke sea prototipoak, da hortik aurrera iaz jokuren bat komertxalizetan badan, edo talde horretan ondo lan itzen badozun, guztara zauzie dano, da beste joku bat erabakitzen dozue game jametik kanpo, iazo zer sortzen badan. Gero, feriatara jutie, gaurkoa modukoa edo beste mota askotarikoa, azkenean hor jendiegaz aldo zuen berba, pila bat ikasten zu bestien esperientzatik, ni ez dekot esperientzia askorik, baina bueno, hortik noa geuzak galdetzen, da azkenean duguz gau egemzeko gure kontaktuek, da beti dekogu non hori galdetzeko geuzak. Adibidez, egon ginen Bartzelonan, oindala hilabete bat, bezen Game Festien, da, bueno, gu Arturo Monedero oso lagune gara, da, bueno, bera industriako veterano bada, da, arazo asko konpondu dozkuz, baina azkenien, beste industriako lagun asko aldo zuzein, esperientzia gehiago dekizenak, eta aldotxuna esan, ia tratu hau ona badan, edo zer aldotein hau lortzeko. Orduen, ezokin bildurrik bez berbaitxeko, ze nibe hasi nintzenien eta honetarrikora juten nintzenien, joku bat jolasten daben, da pire goitzen nintzen. Ez, egin berba jentiegaz, azkenean ben nire esperientzizetik nire joku jolasten dabiezenak pertsonak berbaitzen badoztien, tio, posa sentitzen do, tio, en plan, da como... Ez dakit, azkenen feedbacka emoten txue, zelan sentitudan jokue, azkenen zuk be jokue hobetzen zu, azkenen jentie ez etzen zu, oso politxe da, benetan, egin berba jokuek itzen da bezen pertsonakaz, azkenen be hortik lan oportunidadeak aldire urten be, da oso garrantzitsu da. Da azkenik be, honek Game BCN, Game EOS inkubadorak edo acelerazio programatara jutie, badakit batzuk dauzela, eskamak diezela edo ketimo batzuk diezela, baina bueno, nik badakit
Game BCN edo Game G direktorak ez etxentez, pertsona dire, edo Game Eusien egon naz, da kristalako esperientziz egon izen da hor, benetan pilo bat ikesten dela. Osa, benetan oportunidade badeko zuen, jun. Osa, ez dau bueltarik, osa, jun bai edo bai. Badaki zuen eta ez badaki zuen berez. Azkenean horre pertsonak pila bat dakize, zure proiektu beste kanpotik ikusten dabe, da azkenean beste ikuspuntu bat dekie jokue komertzializetako. Da, bueno, apurbet, gu egin dugu zen akatsak zeintzuk dire. Como Darby's Herforben pre-postmortema, ze ondino ez datara, baina badakigu jokue hilingo gala, ja hilge dau da ez da urten bez. Da, bueno, jokuen inbertsioa lortxerakoan gelditzen ginen. Alemanian egon hostien, Gamesconien, 2 edo 3 Pulitzerregaz mantendun genuen konbertsazioa, baina esan inora eran, da ez genuen megik bota. Bakarrik juten ginen, ez dakit Bartzelonara, edo Bilbon, edo Pulitzerrak lortzen. Ez bidali megiak, da ez badabien erantzuten, bidali berriro. Ez etxa eukin arte, azkenean eurek Pulitzerrak pilo bat mail jasotzen da bie egunero, da zeuria ikusti oso gatsa da. Da azkenean pila bat insistu bierzu, horrek ikusteko, da, aunque sea ez etxa emotie, da, en plan de, que vengan y que te digan, en plan, que no, que te calles, da listo. Baina, por lo menos, ez etxa deko zu, da, Google ditu ginen, da hori, que eukin gendun lista bat, como eun Pulitzerregaz, da beste Pulitzer batxok hasen gendun berba, en plan, oye, ze Pulitzer gomendatzen dozkuez, en plan, de euren portfolioa gure jokuegaz harremanak ukitzeko do, eta pare bat Pulitzer ez askuen da, ez genuen megik bebota, ez ziren egon lekuen orduen ez ginen jun, baina, ez que tonteri bat da, benetan urrengo jokurako super serio jarriko gara horregaz da, benetan albaut zuen ez kendu. Kristolako lana da, egunero megek botatie enpresadari, baina ezke egin bierda. Azkenien gube jokuk ekoizten dugu zen personak, azkenien gara edo programatxaileek, edo animadorak, edo lo que sea. Baina azkenien hortik behurten bier gara, da ez da bakarrik jokuentzako lana itxie. Jokuen kanpotik lan asko inbida, da hori da garrantzitsuna, ze bakarrik ez da jokue eukitxie, jokuri saldu inbizu. Da ez basun saltzen ez dozu industriatik biziko. Osa, hobe da, nire ustez, joku txar bat eukitxie da saltxie, que joku hon bat eukitxie da ez saltxie ez. Ezkenien ezke bizin bigu, da horretarako diru bida. Eta, bebai, gure lehenengo jokue da ziretek ezazkuen, en plan, jokue hailik eta harinen sarratxie. Ze azkenien gure lehenengo esperientzize da urrengo joku asterakoan edo joku berdine itxerakoan oin, erdize tartuko gonun, da hobiagoa izango zen, 100%. Osa, da orduen, zure lehenengo proiektu halik eta harinen sarratu alba dozun, ziklo guztiz egin je, nahi dut esan, egin jokue, estimen argitaratu, egin sigimendu bat, metrikak begiratu, ikasi aldozun beste, hartu zure jokue, seme bat izen harrien, kurtso bat izango da zan moduen. Osa, ikasliek sarienok, en plan, tartan edo arrobek sauzienok, edo ezein kurtso, hartu zuen jokuen kurtso bat izango da zan moduen, master bat, berdine da. Ikasteko aukera handi bada, sobretodo lehenengo jokue, da horretarako erabili. Asko irauten badaben gu ja daragu urte da erdi jokuegaz, esaskuen urte bat ja paseun ginera. Osa, hori baino gitxiago, benetan. Da gero, enpresie sortxerakoan, que ondin dugu ez dugu sortu, izena dekogu, baina ez dugu sortu enpresie, 3 hilabete galdu genuen laguntzak begiratzen proiektu egaz geldi. Azkenean hain lan handize da laguntzak topetie, que lauron artean ginen danakaz berbetan, edo SL itzen gu, edo kooperatiba. Kooperatibagaz laguntza honek dekuzuz. Egon ginen Bilbao ekintxagaz. Da azkenean 3 hilabete galdu genu zen, ezebezin barik, gero konturatzeko laguntzak lortzeko dirue bierdozula, edo horre guzak begiratu ondo, da
aurrera jun aurretik, pentseu benetan, zure lehengo jokorako ia benetan hori bier badozun. Ze azkenien egon ginen hartzeko laguntza bat, 200.000 euroko laguntza bat, prestamo bat, karo, genekin, joko ezala salduko, orduen laguntza hori galdu ingo zan, da horrengo jokurako ezingo genula hartun, ze lista baltz baten sartzen zara, ez badozun hori dirue bueltetan, ezta? Orduen, azkenean atxera bota ginen, da pila bat denbora galdu genuen, benetan, oza, zuen jokuko bizinoagaz jun horregaz amaiera arte, nahi dut esan, guaz eginen gure proiektuegaz ikasteko asmoagaz, game eusegaz profesionalizatu egin zan, baina azkenean gure asmoa ikasti esan. Da hortik urten ginen, geuzak eitzen saiatu ginen, da azkenean pila bat denbora galdu genuen. Da hori eitzen saiestu. Osa, ikasteko proiektu eitzen basau zen, ikasteko da, ez diru lortzeko. Ingo zuia gero joku bat diru lortzeko. Da apurbet hori izen da dana. Nono galderaren bat badekon, aldeu galdetu edo apurbet gehizau sakontxeko, arloren baten, egin dutena berba. Azaldu gehiago jokua. Jokue? Bale, ez gize. Jokueri buruz ez dutin berba. Azkenien da plataforma bat, aldot YouTubeen trailera jarri. Errezagoa izan da. Da plataformaz bat, retroplataforma bat, apurbet Celesten, Celesten. Ez dugu Celesteko como influentzia askorik, baina gure barik hartu dugu influentzia hori. Nahi dut esan, hasieran ez ginen hasi como ez genuen hartu Celeste... Ui, Celeste hasi nazi. Irazte. Ez genuekin Celeste como objetibo moduen edo ez dakizen esan, ikastera ez jazurtetan referente moduen. Baina gitxik azkenean influentziak sartzen hasi ziren, da joku asko Celeste modukoa da, baina bueno. Reto plataformaz bada, da beste akatxe bat izen zen Game Jameko joku bat egin genula. Azkenean Game Jam baten ez hauz ikusten joku hau ia industrian albadan sartun edo ez. Konturatu ginen askoz bez gero hau, plataforma jokuek oso gatxak direla saltzeko, uste dela como generoik gatxenetarikoaz, pila bat joku dauz, azkenean honek jokuek oso errazak dire eitxie, da azkenean industrian azten diren asko joku honetatik azten dire, da genero oso satura hau da. Da oso erreza izeterakoan, jentie be asko bultxatu deu edo asko sakondu deu mekanikatan da innovatzio oso gatxa da. Da, bueno, berriro jarriko bideoa. Da, Precision Platformer bat, vampiro bateri buruz, non bere gurasoak oporretan jun dire, da, karo, vampirak dize lesbia bat urte bizitzen dire, da, horren arabera, horren oporrak hartzen da bez, da, orduen, dara, como 5-6 urte ez dizela buelteu, ze oporretan dauz, da, orduen jokuko txarrak, demonioak, horren lurrek hartzen hasi dire, da gurasoak heldu aurretik dana errekuperau behar deuz, bestela zigorra hartuko dugu. Da, hori, abentura bat azten da, demonioan gaztelure juteko, da beren lurrek errekuperetako. Da hori da, ez deko askorik, bi habilidadeko, plataformi hor behien jartxie, da planietie, ez deko askorik. Da hori da.
Bueno, horixe ez. Bai, bota galderak horixe esateko izan da. Mikro arabilitze, hola no boto. Bai. Bai. Bueno, guen txuten gu. Ikusi dut pizka bat dagoela, euskaraz egongo da. Bai, game honentxe segaz batera argitaratuko dugu euskera, zoin dela asko asko espaldiko kontaktue bide, no, bai. jarri ginela. Bai, de hecho, game hausien egun ginen ondino, ja urte ba, baina gehiago paseo da. Hori da. Baina, bueno, ez deko testo askori bez, da oso horrez ingo duzu benetan. Da, bai, euskera egongo da beste batxetan be, uste dut, bueno, publisharen arabera izango da, baina probablemente japoneraz da Europako beste batxetan be, bai, beste eskutxantan, bai. Eta nola arduratuko da japonierara esaterako itzultzen? Bai, a ber, gauz, publisher bategaz berbetan eta partner bat deko Asian, Japonen argitaratzeko, da ez askuen eurek eingo biela itzulpena, suposatzen dut partner hori eingo daula itzulpena. Supongo, bai, uste dut olan izan gara. Beste galderaren baten bat badagoen hortik, bai, bota. Bueno, neuk aprobetxatuko mikroan jaunda jaben nagoenez. Komentatu ez du, Gaua Gamesekoak ezautu zinatela Game Jam batetan, ez dakit Darby is here forever ideia bentzat kontzeptua Game Jam hartatik aterazten. Bai. Nola antzematen dezu, garapen bat egin dezunean, Game Jam baterako dana denbora limitatu daukazu jolaz bat egiteko, kontzeptua sortu dezunean, kontzeptu horrek etorkizun bat izan dezakela, jada merkaturatu daitekeen bideojoko batekin. A ber, azkenien nire ustez sortie da. Nahi dut esan, Game Jametik joku asko urten dire, adibidez Celeste edo Hollow Knight. Baina, bueno, azkenien be industrize joku hori hartu behar dugu. Orduen aldozu moldatu jokue, begiratu egin merkatu analiziz bat, ia ze joku jolasten da biezen jokalarizek oingo urtietan, da moldatu zure jokue, horrek, ez dakit zen esan, nesesidadiek, Erantzuteko azkenean, bai. Hori, orduen, ez dakit ikusi bat zuen Hollow Knighteko Game Jameko proiektua, baina bakarrik dau personaje, ez dago ez zeber gehiago. Osa, azkenean hartu bien, bai, como que ez, Game Jam batetik urten ban. Bueno, Game Jam batetik personaje hartu bien, da best itxura bat emun bien. Ze, azkenean be, Hollow Knight uste top-down bat zala, da gero, bueno, obviamente, danak ez gu zelan da joku, Orduen, Game Jametik joku komertxal bat beratxe oso gaitza da. Azkenean, edo moldatzen zu industriara edo probablemente ez dozu salduko. Por lo menos, gure esperientzia hori da. Beste bateko zuertik. Bueno, niri bototeko aprobetxeko orduen, ez da. Untxago ez komendaz, Game Jamak, Darwin ideie, zuek plataforma joku baten bile joan zinen azikeratik. Eta holan izen bada, segaitxik, ez? Errezago ezala guzti zen duen, guztetan jatxuelako izen zen, beste arrazoiren bat egon zantartien. A ber, bat ez naz, ondo garatzen azkenien, Game Jamien brainstorming asko etxan da, garrantzitxan da nire ustez, idei hartxe da uste dut zei idea edo ekin genuzela, da azkenien bota zinozin genuen, da kasualidadez hori urten zen, beste plataforma batzuk egon zirela uste dut, baina beste joku mota asko egon ziren. Osa, azkenen kasualidadi zen zan. Osa, plataforma joku izetie, da Darby izetie. Osa, igual beste joku bategaz egon ginen geur amen, edo igual ez ginen amen bez egon gordon, ez dakigu. Osa, ez ginen idea horregaz hasi, baina holan urten zan. Ados. Kasualidadea portxu etor duen. Eta, heldu gure konotxon bebai, publizerran argitaletxien gaizeri, ez? Askotan aipatu duzu itxaldi zen. Eta nik uste gaur egun bertoko indi taldiengan eta garrantzi handiz ekon gai bat dela, ezta? Azken finen, gero ez da publizer gehiago ikusten gabiz Estatu mailan, Europa mailan, indi argitaletxeri begire jartzen ditzenak, ez?
baina zuok indi moduen, talde moduen, zer da bilatzen dozuna publizitate baten gaitik? Hau da, askotan eskatzen dutxu itzulpen aukerak, ez? Japonera itzultzeko aukerie, portietako aukerak, beste plataforma batzutarako jokue, beste plataforma batzutarako luteko aukerak, baina igual zuek batez bat ziberrizik izan da, beste zozer bilatu aldozu, ez? Adibidez, laguntza ekonomiko horre bilatzeko, ez? Laguntzie, edo beste babes mota bat. Orduen, zer da zuretzako publisher batek benetan eskaini berko bana, batez behin indi hasiberri bat entzat? Nire ustez, zuk dirue bat dekozun ez deko zer gaitxik dirue emon. Nahi dut esan, jokue itxeko. Normalien, jokue budget bateko, ez dut. Aurrekontu. Bai, aurrekontu bateko. Da, aurrekontu hori diru berdine jartzen da marketingen, da jokue itxeko. Adibidez, jokue 1.000 euro baliza bada bezen, normalien 1.000 euro jartzen dire marketingen. Da, orduen, marketinga itxeko oso garrantzitsua da. Hau da, beti, zuk diru ez badekozun. Osa, azkenien, zuk badekozun 1.000 euro jokue itxeko, da beste 1.000 euro badekozu zen marketinga itxeko, azkenien azaro jun marketing agentza batera. Adibidez, bakarrik arlo horretan berbetan. Gero, bebai, azkenien zuk diru badekozun dana ordaintzeko, azkenien aldo zuen self-publish bat esaten dana, portak eitxerakoan, itxulpenak eitxerakoan, edo dana eitxerakoan. Adibidez, gu eskatzen dugu, gu ez dekogu testeetako talde bat. Hori publisharrak eitzen dugu mentorizazioa eskatzen dugu, beti esartzen gara esaten ez gara profesionalak, gure lehenko jokue da, baina ikasi nahi dugu. Da horrentzako garrantzitsua da, gu holan harremanetan holan jartzen, no? Nahi dut, zu niri como klasik emotie edo zutik nahi dut ikasi. Da, bebai, beste zerbitzu gehiago emoten da bez, ez dakit, hemen topekotz, beti dekogu gure... Batez bedin jotxut hau denaz, oin gitxira arte beste estudizo, indi estudizo batzukaz, zalantza berberak ikusi dutaz, ez? Igual batzuri eskantzen dutxila pakarrik, promoa, ez, marketing egitxe, baina igual ez da heltzen bezeru gure maiara, zare solatan apurun mogitzen da, eta hori estudizak alde guain. Bai, hori be gatsa da, ze adibidez, estudio asko ez dabe dirurek jartzen jokuen, da gero esaten txue marketing egingo dabiela, edo 30.000 euro jarriko dabiela marketingen, da azkenien, zube ez batxasun emoten publisherari dirue berreskuratzeko puntuen, nahi dut esan, fortxeu publisherri dirue sartzeko zure jekuen, eurek... Irabazirik eukin barik edo, ezta? Ze, nahi dut esan, adibidez guaz berbetan publisher bategaz dirurik ez dozko zela emun. Orduen, berak lan egin barik ja dirua irabazten hasiko da. Orduen ez deko motivaziorik jokuen lan itxeko dirue lortzeko. Ze ja lortu edo dirue, ze ja jokue deko, aunque sea 1 euro lortuko dedoz edo 1.000 euro lortuko dedoz, baina, eske doainik da diru hori. Orduen ez dabe esfortzurik jartzen. Normalin zer da dozten dela, zati beteruti ez zuen irabazizena edo hori zeda? Bai, normalien itzen da. Publisherrak diru moten dabienien edo zerbitzu premium bat jartzen dabienien, gero diru oso hori errekuperadoa. Hori da, hasieran dirue lortzen hasten danien, dirue banaketie diferentia ditzen da. Normalien publisherra sartu damen dirue berreskuratu hartien, porcentaje batzuk erabiltzen dire, da gero beste batzuk. Normalien dirue berreskuratzeko izeten da eunie publisherren txat edo 80, eta gero izeten da, ez dakit, 60 publisherren txat alde edo 50. Ja, hori be jokuen arabera da, joku potentie badeko zuen, gehiago alko zu lortu zure txat. Baina joku txar badeko zuen, horrek posizio biago. Bai, azkenien jokuen arabera da.
ados. Eta zuok estudiazi berri moduen, hori, untxe hau Darby bera Steamerako argitaratzeko asmatuko zuen, urrengo proiektu hori ez dakitz, baina zelan ikusten duzu beste plataforma batzutara portietien kontue. Zuek gaizarie edo zentsu horretan be argitaletxe horren laguntzi behar duzu? Ez, gure kasuen argitaletxeen laguntzi behar dugu, ze konturatu gara, adibidez Nintendo Switchien argitalatzeko Unityko bertsio mota bat eukibida, da uste como 1.000 euro edo berrizu da bizela, da ez dugu 1.000 euro. Bueno, albo dozkoen egin, publizarak ja 1.000 portin da bez, da orduen bakarrik 1.000 euro orden baten, orduen ja... Garapen kitek edo zengo zinak, Eso es. kire desarrollo. Bai, eso es. Da kontsola denetakoa, oza, PlayStation, Xbox, danetarako bierzuk kit bat, da hori dirua balizo du. Da orduen hori normalien publizarrak etxen dabe. Azken finen, ez dakit, nahiko interesgarria hau dana, azken finen Mundua publizerra da. munduen sartzi da, bai. Jokue garatxie da jokue argitalatxie bi mundu dire. Ja. Bai, bi mundu dire. Eta azken finen zu hori ez zuen boten horretarako trabakuntzarik izango dugu, ez? Indizi estudizari zuek hori zozik ezten bidien, azken finen. Bai. Eta horregatik, ez, sartu nez gai honetan, ze usteot argitaletxien ingurune sendo bat egotie beti dela garrantzitsue zulako estudizoantzat. Ikusten gabiz beste estudizo batzuk argitaletxek izetera pasadan dabizela, untxat adibidez Ponkle, Vampire Survivors garatzaiek bere argitaletxe argitaratu deu, Pocket Pair, dizela Palworlden estudizoak ez, euren argitaletxe preste dabe. Hor ikusten gabiz, garatzaiek eurek sartzen dabizela mundu honetan bai, gero ez da gehiago, ez da? Nik uste etorkizunen aldatzen joango dela, ez dakitze zuk iritsi behar beradeko zuen? A ber, eske azken industritxe oso saturaute dau da publisher guztizek ezin dabe joku guztizek hartun. Orduen gero eta publisher gehiago dauz, ze gero eta garatzaile gehiago dauz. Orduen azkenien merkatuko orekarako behar asko da azkenien publisher horre guztizek urtetie. Ja. Oso interesgarri, ez dakit hemen igual beste ideien bat buruetxu betxuen honegaz danagaz, hola antzitziko du, bai. Mikrobaz. Bueno, hilabete batzuk garatzen direla esan duzu, baina bugatxerakoan zer egingo duzu? Osea, segituko duzue zeo zer egiten, beste plataforma bat, edo agian pues ez dakit, beste genero batzuk, edo zer. A ber, ezin dut zehazki jokuri buruz berbain, baina ez da izango plataformaz bat. Azkenien be egin dugu zen akatsak saiesteko gauz berriro hemen, da plataforma bat eitxe akats bat izena. Orduen begiratu dugu da beste joku mota bat eitxe erabaki dugu, da eske ezin dugu gehiagorik esan. Kontatu gaitxi, baina ez da izango plataforma bat, ez da izango. Pero daukazue zeo zer eginda edo... Ez, dokumentazioa. Bai, dokumentazioa bakarrik. Da ez dokumentazioa askorik, oza, como 10 horri edo, oza, ez da askorik. Bai, ondino garatxeko asko dago. Vale, besterik, ametik. Listo. Bueno, holantze amatxiko gorruna zer. Izan, oso interesgarria dana, eta nik uste dut dan hori komeni jakula burbet mundu hau ezagutzi, ez? Indizena eta argitaletxeena jakitzeko, ez? Zelan aurrera egin eta zelan landu behar dizen bideo-jokuek. Orduen, zerrik asko eta egongo gara aurrengo batean. Hori eta animo Darby egaz. Hori da. Bale, aurrera goaz, indie estudiotatik eta bideojokuen garapenetik hasi gara, baina oin beste arlo batera joko dugu. Itzulpen gintzi bera sarritzen jorratu dugu jokoteknian, itzultzaile profesionalak, amateurrek, komunitatien laguntzen dabilen jentie, eduki dugu era guztiztako ideiak eta proiektuek aurkezteko jokoteknian. Oingoan, ordie Nintendo bezalako enpresa zagunera eta maitature joko dugu, zehazki Nintendo of Europe taldera. Nahiera Ordorika Gernikarrak hainbat urte mondeuz noeko lokalizazio zaien, guztizok ezagutzen dugu zen bideojokuan dizen lokalizazio prozesuen barneratu da, The Legend of Zelda, Splatoon, Mario Kart, Metroid, danok ezagutzen dugu zen titulu handizek.
Halako proiektu handizen garapena, artie eta programazioa ezagutzeko aukerak oso ohikoak izaten dira, holako garatzaileen kongresuetan, aurkezpenetan, baina egiz da lokalizazio prozesuen ikuspuntutik, existitu aldizen zailtasunek, erronkak, ze biher dauzen, hau dena ezagutzi benetan interesgarri dela. Eta horretaz ibiliko da nahiara, tartien Nintendon bizi deusen bitxikerizek azaldute. Orduen ongi etorri nahiara, da horrela guaz. Programa desberdin bakoitzak bere aukera dekoz. Zure esku. Bai, ez dakit. A ber, horre monda. Ez, atzera. A ber. Ai. Asmatuko dugu. Eta egiten zuen aukerie. A ber, besteren bat. Ez dugu jarri gure. Bestela gara txiko dugu, eta listo. Hau, interkambiar. Vale, pues egun ondan hori, mi eskere gaur etortzagatik. Bueno, Landerrek lusatu ostenean egon bidapena, lehenengo hausi esan itzona da, bueno, non hori interesaten baiako ni entzutea, pues jungo naz. Ni nahiara ordorika naz, Gernikarra, eta berez, pues egingo dana da, nire esperientzia potxua kontao, Nintendo of European lan egin dituen 14 urteetan, eta, bueno, berez bideojokoen mundutik apurtxu bat alden dutuanago azken aldian, baina, kudeatzaile ikuspuntutik, apurtxu bat jorratuko dugu lokalizazioaren prozesu, bai. Orduen, zelan iritsi nintzen ni Nintendora zientzia politikoak ikasi ostean, berez Alemaniara jun nintzen praktika batzuk eitera, 3 egunen ostean ja itxi nituen, zen nik espero nuena. Eta hasi nintzen lan bila bertan, eta Alemaniera jakin barik, ingelesa bai, baina alemanik ez, zaila zen zozera aurkitzea, eta orduan behin eta berriro agertzen zitzaidan tester espainol iragarkia interneten eta ziren pentsatzen nuen, norko eta induduko dago jolastearren, ez? Eta, bueno, azkenean beste zer gabe aurkeztu nintzen, eta holan amaitu neuan lehenengo aldi baterako lan enpresa baten iragarkia zen berez. Eta ez zuen esaten zein enpresatarako lan egingo zen. Orduan egin nituen proba batzuk, pasau neuan, eta bapatean Nintendoren aurrean aurkitu nintzanean esan neuan, ostras, honetarako zen. Eta, bueno, nik berez txikitan bakarrek jolastu nuen Super Nintendora, eta hori baino egokia hori niretzat etzegoen. Orduan hasi nintzen bertan, nekien ez da Frankfurten zegoenik sedea, esango dugu, bertan dago Europako lokalizazio saila, eta bertan hasi nintzen hasikeran, horri pinten da, Quality Assurance Spanish Tester bezala, berez guk egiten duguna, egiten genduena da, gaztelerasko bertsioak, testua berez, ikusi jokoan, ez? Orduan, asko zegoen jolasteko, segun eta jokoa, hilabete gutxi batzuk, edo urte erdi baino gehiago eman zenezakeen bertan, eta lehenengo proiektua tokau jatana izan zen Metroid Prime Trilogy, oso ondo Metroid zaleentzako, baina ni Gernikatik Bilbora autobusean zorabiatzen naizena, imaginatuko duzuenez, lehenengo shooter batekin, egunero, bazkalordurako da, gora galarekin, zorabiatuta, eta benetan planteatu nintzen, igual, ganera lana gutxi behar dut, honetarako ere nazgai. Eta, hitz egin egoanango
arduradun batekin, eta edo, bueno, lankide berri hori ongi etorri ematen zigunari, eta osaztan ezara bakarra, gerta izan zaigu beste batzuekin, lasai egon, eta hortik pues, jarri ninduten ja zuzenean nahiten deskribapenak eta gidak eta pues, mugimendurik gabeko testuak behiratzen, bai. Orduan, hortik pasan itzan gero, Wii Sports Resort jokoa testeatzera, berriro hasi nintzen bideojokoekin gozatzen, hori bai izan nire alorra. Testu gutxi berez, baina bai hainbat erronka, eta erronka horitako bat da hor ikusten zuen Lucia, mi artxienemiga esango duguna, hainbat denpora emonean hori irabazteko eta por fin pasateko buruzagi hori esango dugu pinponean. Eta, bueno, hor badago erronkak, igual testu bat ateratzen dutenak, erronka bat bukatzerakoan, ikusten duzu ziurtagiri bat, jaso duzu seioa, eta seioak dauka testu bat, hori ere ikusi beharra dago. Eta hor dago dibakon baten garrantzia, azkenean testuak ikusi behar dozuz bere testu inguruan, garrantzitsua da jokatzea ikusteko testu inguruan ondo agertzen dela eta ematen dizula beharrezko informazioa edo koherentzia bat daukala, baina berez erronka batzuk, ez bazaren oso trebea jokatzen, laguntza hori eskertzekoa da, ez? Orduan, dibakon baten garrantzia beti dago hor jokoetan, lokalizazioan edo testeoan berez. Hortik, gero jaso neban Pokemon betekada bat, hainbat Pokemon egituen, Gold, Band, Silver, Platinum, ez dakizein gehiago, beste bat, hortik, hainbat. Eta hor, esango dugu evoluzioa, nahi eratik Nahitxu, Raichu izango da zen moduan Pikachu, Raichu, hori izan zen, ze, karo, Pokemonetan testua hor bai dagoela pillo. Orduan, testu pila izateak, igual joka, bideojokoetan hain trebeak eskinen hori, bai ematen zigun hizkuntza gaitasun hori erakusteko aukeraz. Azkenean testu pila batago, akats pilo bat ere bai, eta horiek zuzendu beharra dago. Orduan, segundaka bak bidaltzen dituen proiektu bakoitzean, eta bide batez juten ginean, joan nintzen ulertzen, zer gauza bidali, zer ez, adibidez zeintzu ziren, edo ikusten genduanean akats bat, ikusi behar genuen nondi dator akats bat, da gure hizkuntzako itzulpenetik, edo japonieratik ingelesera itzuli ostean sortu dan akats bat, eta ondorioz Europako hizkuntza guztiok daukagu akats bera, ez? Orduan, hor junginan, edo batzuetan zu bidaltzen zendun akats, izango du, akats, bak estilistiko bat, hobetzuk uste duzulako, hobetzen dela testua, baina itzultzaileak esaten dizu nire ustez ez. Eta hori ere ulertu beharra duzuz, azkenean bakoitzat dauka bere estiloa edo bere ikuspuntua ez. Orduan, hor joan itzan asko trebatzen, hor egin zidaten Nintendo kontratua nonbait, eta lead tester izatera pasan itzan, apurtxu bat, tester talde bat, batzuetan, segun proiektuaren tamaina, bi tester ginean hizkuntza batean, edo 6 tester, orduan, bazegoen joko hori zatitu beharra, bakoitzak ataltxo batzuk behiratu, testu osoa azkenean ikusi ahal izateko. Orduan horra zinitzen apurtxu bat, talde lan gehiago egiten, itzultzaileekin ere, beste hizkuntzetako lead testerekin eta taldeekin, haien zailtasuna, gureak, eta apurtxu bat talde edo proiektu sentipen hori, eta nondik datozen prozedura edo erabaki batzuk ulertzen esango dugu. Adibidez, zer gehiago ulertu behar da Pokemon joko baten, hainbat item, mugimendu eta pertsonaia eta denetari dago. Orduan, hori ulertu behar da joko baten, glosario baten garrantzia, hor zaleak, benetan zaleak direnak, igual Pokemon jokoak hasi zirenean Pokemon Red jolazten eta handik 5 urtera esaten dut, zeraitik aldatu dit Magikarpen mugimendu hau deitzen zan ez dakizelan eta orain aldatu dut. Karo, ezin gara ebili, saga bakoitzan ezin zara ebili joko batetik bestera aldatzen nahieran. Orduan, nolabait historiko horri ere errespetu bat mantendu behar diozu eta aldaketa potoloak egitekotan
oso pentsatua dago dana eta oso aztertuta. Osea, arrazoi potolo bat egon behar da, naiz eta akats bat izan jatorrian aldatzeko terminologia kasu batzutan. Edo, bueno, hor Pokemon batean erabaki izan, izenak, tokien izenak izan behar ziren maiuskulas, esan genuen Kaie eta gero Victoria, hor argazien dago moduan. Kasu honetan, iritsi zitzaigun itzulpena, uste Pokemon Companytik edo, eta, karo, testu batean esaten zuen, este no sé qué, me lleva por la calle de la amargura. Malako batean ikuste honi, esaten, calle de la amargura maiuskulas, calle de la amargura berez espresio bat, ez da, jokoan agertzen den toki bat, orduan, hizkuntzaren ezagutza, edo adibidez, karo, gurea zen, estatu mailako, Espainiako jendea zegoen gure ekipo Espainiarren esango dugu, ez? Orduan, Latinamerikako pertsona batek ez du ezagutuko espresio hori, ez? Me llevas por la calle de la amargura, beste bat izango du, eta orduan, igual esango du, vale, agertuko da beste tokiren baten. Igual ez dakizu jolas osoa, jo beharko luke glosariora, eta glosarioan agertuko zan ez dela existitzen toki hori, eta igual klik egin beharko lioke buruan esateko, igual zaiti dago maiuskulas. Edo, bueno, bebai jokuetan garrantzitsua, jolas bat dala azkenean, ez? Bak batzuk ez dira zertan bidali. Mangala burran dago eta negua da. Bai, baina eskare biliko pantaia aldatzen, ez? Ostean zelan jakingo dozu pertsonaia hori dala marinero Jose, edo den delakoa. Orduan, holango gauzak bere izten joan behar gara tester moduan, zer dan benetako akatsa, zer dan intendet esaten dana, hori horrela da, eta kitxo, edo hori glosarioaren erabilera ona itea. Eta, bueno, hor, 2012an, 4 urte ostean, barne, Nintendok beti jartzen dauz barne promoziorako iragarkiak, nire hautagaitza aurkeztu nuen QA taldeko koordinatzaile edo izateko, eta horretan hasi nintzen, hor bai ez bakarrik gaztelerazko taldearekin, baizik eta Europako beste 5 hizkuntza nagusien taldeak kudeatzen dituen, proiektu bakoitzaren hasieran plangintza bideratu ez, lehenik eta behin nik ezagutu behar nuen bideo-jokoa ikusteko zein zailtasun izan ditzakeen, eta talde bakoitzari, edo taldean esan, hau saiatuko gara modu honetan egiten, edo ze behar dauzkagu dibak aldetik errazteko gure lana. Gauza bat eskatzea, ez? Dana eskatu leike, gero bueltan jasotzea. Baina, proiektuaren informazio orokorra, planifikatu, hori lehen esan dudana, dibak beharrak eta koordinatzaile gisa noski taldearen hardware hori eta bertsioak, bertsio berriak datozanean, instalatu, pitxategi eguneraketak egin, ikusteko testuan egon diren aldaketak benetan ondo implementatu diren, nola aurkezten diren, eta batez ere, bak iragazkia ere, talde osoak bidaltzen zituen testu edo sistema bak akats guztiak, nire iragazitik pasatzen ziren, ze batzutan, igual testerrak ez badu ikusten akats hori gainontzeko hizkuntzei ere agian badagokiela, nik aldatzen nuen hori eta pasatzen nien, edo erabaki bat hartu da zegoen, edo ikusten banuen beste talde batek bidali zuela, esaten nuen, jada bidalita dago, eta hemen uzten dugu. Odan, hori, kudeak eta lanak. Eta hor bitartean, iritsi zitzaigun Wii U kontsola, eta, karo, kontsola edo berri batek beti dakartza erronka berriak, hori, terminologia aldetik ere bai, erabilera guztiz desberdina zala, orain begiratu behar genituen pantailan telebistan nola agertzen ziren, baina baita berez Wii Uko kontrol horretan ere bai, bietan jolasteko aukera zegoen, eta hardware batek beste mundu bat berez jolasen gandik. Eta, hor bai, multiplayer joko asko koordinatu nituen, Mario Karteit eta Splatoon berez esaga, serie berri bat zan. Hauetan, Metroiden antzera ez testu, Metroiden antzera ez, gutxiago, testu gutxi, baina bai pantailan hitzetan agertzen direnak. Orduan, testu bakarra agian daukagu, baina hainbat tokitan testu bera erabiltzen da. Orduan, segurtatu behar ginean, testu hori ondo agertzen zala pantaila guztietan, ze batean ondo agertu arren, beste batean agian overflow bat egiten zuen edo irtetzen zen. Hor trukoa edo esango dugu zein da, testurik luzeen hartu, behiratu hori guztietan,
eta listo. Horrek ez daukentzen besteak ere ikusi behar ditugula lan txukun bat egiteko, baina, bueno, hasteko behintzat, edo ikusteko benetako muga, pues hortik hasiko ginateke. Testu grafikoak ere bai, horiek badaukate zailtasun berezi bat, azkenean ez da fitxategi batean testu aldatu eta kitxo, garatzaileek moldatu behar dute gehiago, orduan testu grafikoan jartzen genuen lehentasuna, hori ondo dagoela ziurtatzeko eta aldatu behar bada denbora emateko garatzaileei ere hori egiteko. Eta joko horietan badagoz beste hainbat testu hor, pantailan eta ikusten direnak, berez batzuetan ez dira ez da testuak, Splatunen dira grafika holan irudi abstraktu batzuk, baina bai hor lokalizazio aldetik, agian Japonen, sarretan esaten dana, ez bastika antzeko bat, batzuetan jendeak ere badauka bizta oso zorrotz bat, hor ikusten da antzematen da horako, ez bastika edo ez dakiz sexuala, esatezu, edo zuzara, agian, ez dakit, nik ez dotain argi ikusten, baina, beti egon behar ginen gu ere adi apurtxu bat hori, ez, inguruan zer dagoen eta gure hizkuntza edo gure merkatuan, zerbait badago hor txirriatzen dagoena edo egon beharko ez lukeena. Eta testu gutxi bai, baina hor bai badauka hizkuntza bakoitzak bere neurri, data, zenbaki, formatu desberdina, batzuetan hiru digitoren ostean espazioa, beste batek puntua, beste batek koma, abreviazioak eta karo, ez da hor first agertzen da moduan, gazteleraz ipini beharko genuke primero, edo beste baten ez dakiz ere, orduan gauza horiek ere testu gutxiko joku horietan nahiko normalak dira. Hor ikusten dugunen Splatoon moduan, hor goian ikusten dozu egoian next 1000 puntu eskubian hor goian, gaztelera zer ipiniko duzu, siguiente, orduan agertuko jatzu hor, horako ere oso luze bat, ez doa gogoratzen zelan bukatu genduan hori jartzen, baina esan nahi dut, bakoitzak, hizkuntza bakoitzak badauka, eta erabaki behar dozu batzuetan, mantentzen dugun koherentzia, bai, hizkuntza bakoitzaren neurrietara egokitzen gara, edo igual proiektu txikia bada, onartzen dugu, esaten dugu, estandarizatu bat eta kitxo ez. Eta, hortik gero, bai berriro hasi nintzen beste maratoi batean, eta kasu honetan Animal Crossing jokoarena, hemen bestelako arazoak zeuden, Mario Kart, Splatunen hainbeste zeudenak, eta hori izan genero eta tag zailtasunak esango dugu, ez? Genero desberdinetako pertsonaiak erabiltzen ditugu gure erabiltzailea sortzerakoan, NPC-ak ere badira, bakoitzak badauka bere generoa, eta elkarrizketak bideratzerakoan, banakako badira, aztertu behar zuen, edo ikusi behar zuen, benetan, gizonezkoa edo emakumezkoa bazina, eta horren arabera, catchphrase guztia, testu guztia moldatu, adjetiboak, dana da maskulino, femenino gazteleraz, eta hori zailtzen zuen are gehiago, 3 partaideko elkarrezketa bat bazen, eta hor jabain zen, bi neska eta mutil bat, 3 neska, 3 mutil, ez dakiz zer, eta hor, generotak horien erabilera, asko sakondu behar izan genuen. Eta hortik, hirugarren garaia deitzen dio dana, ja pasa honitzen, hemen ipinten dago productora de localización del software, igual pentsako duzu produktora gisa, sinema moduan, honeko hartzen dago diru, proiektu kudeatzailea, besterik gabe, QA koordinatzaileak egiten zuena beste pausu bat emanez, eta esango dugu proiektuaren lokalizazioaren kudeaketa itzulpen gintzako taldean ere baitan, garatzaileekin harreman zuzenean lokalizazio eta testuari dagokionez. Eta, hasi nintzen puzzle joko txiki batekin, Snipper Clips deitzen zana, garatzaileak japoniarrak ziren, oso joko nahiko japoniarra zan bisualki esango dugu. Eta, hor hasi ginen, hasi nintzen ezagutuz, nola komunikatu haiekin, nola bideratu eskakizunak, haien gandik ere nola jasotzen ziren erantzunak, esango dugu, japoniar batekin ezin dizu esango hori imposible da, beste modu baten esango dizu, baina esan nahi berarekin, nik ez dut hitz egiten japonieraz, orduan nire postak itzuli behar ziren japoniera, eta haienak japonieratik ingelesera, baina
pues hori, komunikazioan trabatzen junginen, eta bapatean, pues, eta errebotez, ni Nintendon sartu nintzen moduan, bukatu nuen Zeldako proiektu handi horretan audio partea kudeatzen. Bertan zegoen gizonak, pues, aitatasun baimenean joan zan, eta bueno, erdi zati bat eginda zeukan, nire azaldu zidan nola kudeatu gainontzekoa, eta bueno, pues horra sinitzen harremanetan estudioarekin, gidoi aldaketak bideratzen, audio fitxategien kudeaketa, garatzailei bidali, implementazioa, pues, sinkronizazio eta volumene arazoen reporta, eta guzti hori egiten, eta gure esku zegoen ere, guk egin genituen grabazio, hizkuntza guztietako grabazioak, karo, Amerikar merkaturako, kanadiar, frantsesera edo esango dugu, moldatu behar ziren pare bat testu grabatzea ere. Eta orduan guk bidaltzen genizkien Ameriketara testu horiek. Hor, bai, ikusi nuen zein garrantzitsua da, ondo gidoi bat ondo prestatzea, gauza guztiak zuzen bideratzea esango dugu, ze ez da hain erraza, kanpoko estudio batekin dana kudeatzea, horrek diru pila eskatzen da, aktoreak, eta, bueno, hor jartzen doan estena, ez dakit ezagutzen duzuen, baina, bueno, etorri zenean gure itzultzailea estudiotik eta frantsesezko bertsioa ikusita, ni hasi nintzanean egarrez zein ondo egin zuen aktoreak bere lan hori, ez? Eta, bueno, audio esperientzia horretatik, naiz eta azkena izan proiektuan sartzen, luzeen agertzen naizena da kredituetan. Bai, hor moldaketa bat egin behar zuten, ze kredituetan agertzea beti izaten dugu, errekonozimendu handia da, zer gehiago nahi dugu guk kredituetan agertu baino, halako lan bat egin ostean, eta halako proiektu polita eta esanguratsua eginda ez. Baina batzuetan pentsaten dugu, zaitik hauek ez dira agertzen kredituetan edo beste haiek. Ez da gauza hain errazaz, azkenean, gu pentsau behar dugu garatzailek badaukatela ia pentsauta, kredituak nola agertuko diren. Agian musika zehatz batekin doaz, agian animazio bat ere, uste Splatooneko kreditu bat zeukatela animazioa bidaltzen zentzen eta agertzen ziren gure izenak. Orduan, badago hor abiadura bat, luzera zehatz bat, animazio bat, eta guzti horrek bat egin behar dago, hor agertu behar diran izenekin, eta gara, eski horako proiektua denatzean milaka izen dagoz. Eta honetan agertu ginen testerrok eta guzti, esan nahi dut, baina beste kasu batzutan, agian grabazio estudiotakoak jarri kanpornitzaileak ziren, baina horrek ez daukentzen haien lan egin ez dutenik, igual estudioaren izena bakarrik agertzen zan, ez? Orduan, ahaldan beste egiten da, beti saiatzen gara, ahalik eta jente gehien sartzen kredituetan, baina, beti ez da posible, hor aipatzen nuenagatik. Eta batzuetan, igual, gure amaren abizena ere, noizbait moztu behar izan dugu beste proiektu batzuetan, baina honakoan sorte hori izan nuen. Eta audio proiektu handi horretatik, beste Xenoblade Chronicles bigarrena, proiektu horretara esleitu ninduten, eta hori izan zen nik gehien disfrutatu nuen proiektua, abia puntutik partaide izan nintzelako, zenbat denbora aurrekontua berez nolabait zehaztu ez gehiago, baina epea kronograma osoa proiektuarena zehaztea izan genuen, taldea finkatu, audio esperientzian sendotu, ze horrek ere bazeukan audioa, eta ni batez ere atal horretan ere ibili nintzen, baina kasu honetan bakarrik ingelesekoa. Zein zan hemen erronka? Leinu desberdinei eman nahi izan geniela ezaugarri berezi bat, eta horretik leinu desberdinak ingeleseko azentu desberdinekin lotu genituen. Casting lana itzela izan zen, ezen bakarrik pertsonaia bat aktore batekin lotzea, baizik eta aktore horrek izan behar zuen gure pertsonaiak guk irudikatzen genuen pertsonaia horren azentuarekin, ez? Orduan, guzti horretan ibili nintzen lanean, proiektu edo producer lanetan esango dugu sakontzen ere bai, azkenean proiektu batek
naiz eta lokalizazio sailean izan badauzka beste saiekiko harremanak, adibidez, pues, adinaren valorazioa, hor badago bideojokoek, pues, USK edo PEGI adin guztietakoa, edo bakarrik 16tik gora edo den delakoa. Sail legalarekin, pues, glosarioa azkenean, pasau behar dau filtro legal bat, ikusi behar dugu dana, pues, ez dela erabiltzen beste proiektuarekin bat egiten duen beste proiektu batean hori, ez? Eta pertsonalki ere, pues, proiektu horrekin asko, edo joko horrekin asko disfrutatu nuen, ze proiektua bukatu ostean nik erosi nuen eta etxean ere jolasten jarraitu nuen hainbat ordu emonez. Eta, bueno, pues hori esan dudana, joko hori egin ostean, DLC-a ere atera zen, hor ere bazegoen berriro grabazio, bazegoen guztia egiteko, eta guzti hori bukatu nuen. Eta horren ostean, bueno, horren ostean esateot, igual bitartan bazeuden beste joko bat, baina, bueno, handienak aipatzearen, Hyrule Warriors atera zen, eta hor bai egin behar izan genuen lan itzel bat, tax sistema bat diseinatuz garatzaileekin, ze, karo, hizkuntza bakoitzak behar desberdinak dazka, eta batzuk dauzkate deklinabideak, alemaneraz genitibo, datibo ez dakizel, errusirean naiz gogoratzen, baina ez dakit beste hainbat ez bazituen, generoa, maskulino, femenino, beste batzuk neutroa ere bai, orduan, olako joko batean, batzutan testu bikoizketa asko emoten da. Ze esate oso, testu hau erabili behar dut hainbat itemekin. Eta zer egingo guztietara ondo moldatzeko, testu hau item beste duplikatu edo bikoiztu. Orduan, daukazu testu bera 200 aldiz, horrek igual ez dauka zentzuri. Orduan, tak sistema bat diseinatu genuen, non testua zen oinarria esango dugu, eta gero item edo pertsonaia edo toki edo den delakoaren arabera, tak desberdinak erabiliz hartzen genuen artikulua, deklinatuta baiez, gero izena, deklinatuta eta generoarekin baiez, eta horrela fitxategi asko edo esango dugu aurreztu genituen testu aldetik. Eta gero bueltatu nintzen Metroidera, baina zorionez bi plataforman zen, eta nintzen zora behatzen, eta gainera ja nintzen testerra, hasi que bai, jokoa ezagutu bai, baina kudeak eta lanean zentratu behar nintzen, eta pandemiaz geroztik, pandemian zehar eta burtsua gero, da erabaki nuen Euskal Herrira bueltatzea, hartuta neukan edo puntu batera itxizan, zena edo nire bizitza osoa emoten dotamen edo bueltatu behar naiz, erabaki nuen bueltatzea, eta azken proiektuan hasi nintzen, Xenoblade Chronicles 3, Karo, bigarrenaren ostean, ni oso pozik nengoen esleipen horrekin, baina ezin izan nuen bukatu eta proiektuaren erdian, transmisioa egin beste bati eta bueltatzeko beharra izan nuen. Nik beti izateo, 14 urte pasa ostean, orain nire bizitzaren erena baino gehiago Nintendon pasa ostean, nik beti izango dut Nintendo presente eta nire bihotzean, baina nik badakit bai nire presentzia edo bertan geratu dela lantaldean eta bertako sailean, eta horregatik monstruo uniko bat izatearen privilegioa eman zidaten nik utzi ostean Xenoblade Chronicles 3, hasi oparitxo horrekin bueltatu nintzen nik jakin gabe eta gerora komentatu didaten, naiz eta etxean oraindik daukadan jolasa jokatu gabe, baina hor nago eta listo. Espero dut gustatu izana, edo, lagungarria ez dakit, norbaitentzako, baina, kuriositate gisa, esperientzia honetaz osatu izana, eta, mila esker, ez dakite galderarik badauko zuen. Eskerrik asko nahiara, nik uste dut. Guretzat behintzat oso interesgarri zen, niretzat, eta seguru nahi bertoko batzuzat oso interesgarri zen dela. Azken finean, Google lan horretan ibiltzen gara. Da horregi lotute be, lehenengo galderi hortik, nik nahi ditut, hortik joango da ez. Danak ikugo ilusin hori ez beti da, Nintendo lan eitzen, adolako enpresa handi baten lan eitzen ez, eta garatzea moduen edo beste edozein arlotan. Eta justo itxulu dizu zen jokuetako asko, danok aurtxalotik, umetatik jolastu izin dugu zena ere, Zelda, Metroid, Mario Kart aipatu duzu, kasualez nire bibi nintzen, gemien atxetin Mario Kart sortzin, euskarazko itxulpena eitzen ez, orduan, holako guzak
nabarmentzeko da dire. Zuk zelan eruzen duen hori, ezta? Osea, zu biltze zinen Super Nintendo aipatu duzu, eta ilusio maila pizkatez egingo etxuen azken finen ezagutzen zen duzen alako jokuetan ibiltzi, ez? Bai, a ber, esan da moduan, nik goratzen az, hori, Super Nintendo eukinean txikitan, gero Xboxa ere hortik erregala osten edo, baina kasu gehien otzan egin, eta Nintendo mokatu naren ebanean, esan eban, ze inoberik hau baino, ez? Beste konpainia batzuk ez ezagunagoak edo direnak niretzako, eta, bueno, lehen aipatu dudan patu hori, nire izebak eta esate hostan, orain ulertzea, ez dago goratzen, lehenguzuaren komuninoan ostu otzasune egin boia berari oparitu, ez da, nien argo goratzen, baina, bueno, bai, nahiko jokosalean itzan txikitan, eta, bai, a ber, azkenean egia da, esate dozuna, Nintendo beti zaten, hori, umen, zelan esango dugu, la envidia de los niños, ez, da ganean jolaztearen ez dakiz, Hombre, azkenean lan bat da, eta ez dugu hori burutik kendu behar, disfruta balbadozu asko sobeto ganera, baina, bueno, azkenean profesionala, berez ni profesional gisa bertan egin nintzen, eta alde horretatik disfruta balbadozu hobeto, baina azkenean lan bat da, eta lan bat denean zailtasuna eta hoz, eta azkenean korroto behiten dozu, 6 hilabetez Pokemon eta mundu berak ikusten, esatez, testu hau jambuz ustakit, eta bueltatu behar naz, testu aldaketa txiki bat ikustearen bakarrik, baina ondo. Bai, nik uste dut horregaz, nahiko ulertze dutela, nahiko arramatzen hazula, sentipen horregaz. Bueno, ez dakit publikotik, galderaren bat edo beste, bai, txar bai izin, Kaixo, eskerrik asko. Pilo gustatu zait hitzaldia, eta super polita iruditu zait azkenean aipatu duzun opariarena, osea, super polita. Bueno, zenbait galdera dauzkat, oso jakimin daukadalako. Adibidez, ze formatutan lan egiten duzue? Osea, zuek jolasten zarete jokoetan, ez? Eta gero Excel batean bidali ikusi dituzun arazoak edo... Ez, daukagu, bueno, izaten genuen aplikazio interno bat, non jartzen genituen, karo, hor bai da garrantzitsua, eta hori ere ezten joaten gara, zelan bidali akats bat, ez, alik eta gauzarik errazena, lehenengo eta behin, esan zein den testua identifikatzeko, normalean ide bat dauka edo zerbait, ez? Eta hor jartzen duzu, nola dago orain testua, hau, zein da akatsa, hau, nola egon beharko litzateke, hau, eta nola iritsi testu horretara. Ze momentuan gogoratzen duzu, baina imaginatu testu hori ez dela 3 astetan edo eguneratzen, eta 3 asteren ostean ikusi behar badozu akatsa ondo dagoen, buelta behar zara. Así que bai, hor moldatzen ere joan gara, hasieran zen igual Exceletan gehiago, baina gero barne aplikazioekin gehiago lan egiten da. Eta, bai, Nintendo edo lako enpresan dietan isuposatzet, erabiltzen dituztela barne aplikazio asko, azkenean egia da, gerora ere, beti esaten, etorkizunan lan bat aurkitzeko, esaten nahiko nitxo ez, guztia, orduan nahi noa alkazetetara, eta ze programa ezagutzen duzuz proiektu kudeaketarako, da esaten. Nintendorena. Baina, bueno, hori, bai, horrela egiten genuen lan. Eta ze fasetan daude jokoak testeoarekin hasten zaretenean? Osea, amaituta, erdizka? Bueno, nahiko, lan potoloena garatzaien aldetik eginda dago, egia da, batzuetan iristen zirela jokoak gutxiago finduak edo, eta karo, gero bukaeran iristen bazaigu asko sobeto. Beti da lokalizazio ikuspuntutik, are eta bukaerarako utzi lokalizazioa are hobeto. Bestela egiten diren aldaketa guztiek eragina daukate. Eta ez hori bakarrik, naiz eta testua izan, ez badozu benetan ikusten eta ezin badozun egin, azkenan lehen aipatu dena, testu inguru aldetik eta dena guztiz aldatzen da. Orduan ez dauka zentzurik gero eta aldaketa gehiago saiestu, hobeto. Baina maierarako usten bada gero presaka. Bai, hori ere posible da, gero presaka egotea, baina, bueno, azkenean da hori ikustea zen denbora dauzkagun, ez? Proiektu denborak guri agian iristen zaigu, 2 urteia da garatzaile lana egin ostean.
Gero zer bat horren, agian guk gero beste 6 hilabete edo 7 edo den delakoa. Gero egongo da beste tarte bat, implementazioa ez dakize, eta gero marketing, eta gero hori. Orduan, segun, baina bai, egia da, segun eta proiektua batzutan iristen zitzaigula guztiz garatu gabe esango dugu. Eta igual, itxiarrek esan dabenen arire, hizkuntza danak jasotzen dabe. Joku aldi berien, gaur egun hori desberdina da, ze lehen badakitz lehenengo ingeles ez, hori lehentasune berak eukitzen man, eta beste hizkuntzatarako itzulpena pizkat berandu hauen zileikeen, edo, oin danak nahiko bateratutu doazela, pentsen nahi dut, ezta? Bai, segun eta zelan talde daukozun, ze itzultzaien taldean badaukasun itzultzaile bat japoneratik, helburu hizkuntzara itzuli dezakeena, zuzena egin daiteke japoneratik, FX guztietara. Edo, ez badaukozu, eta ingeleseko itzultzaile, ingelesetik hartzen diren itzultzaile badira, lehenengo egin beharko da japonetik ingelesera, eta gero batik. Karo, horrek ere lusatzen dau, baina, segun. Bai. Eta nola kalkulatzen da denbora? Hitzen arabera, jokoaren orduen arabera? Lehenengo eta behin testu kopurua, zein testu kopuru izango da jokoak orokorrean, ez? Hainbat mila edo ez dakite hitz edo den delakoa. Gero bebai ikusi behar da, hitz kopuru bat esan dezakezu itzultzaile batek egunean itzuli ditzake 2005 edo 2006 edo 2000. Segun, baina testu guztiak ez dira mota berekoak, badaude testuak oso espezifikoak direnak, terminologian denbora gehiago eskaini behar da, beste batzuk adibidez errazak dira, baina tag sistema bat badaukozu nahiko komplikatua eta orduan badakizu denbora gehiago behar izango dela. Orduan, berez testu fitxategi desberdinak identifikatzea eta esatea, hauek dira mota honetakoak, hauek honetakoak, hemen egin dezakegu, ez dakit, 1008, 1006 hitz egunean, hemen ez dakitzen, da azkenean, horren arabera nolabait. Azkenean beti izaten dodana, guztian, ni orain lan egiten dodan momentu, zuk egiten dut zu plangintza bat, aurreikuspen bat, eta gero errealitatea beste bat izan daiteke, ez? Baina, saiatu behar gara alik eta azterketa zehatzena egiten eta hobekien bideratzen. Oso, eskerrik asko. Jarraitzen dut, aurkeztu dituzu jokoak bata bestearen atzetik, baina pentsatu nahi agian joko bat testeoa egin, implementatzera bidari eta bitartean zer egiten duzu. Beste joko batekin jarraitu edo... Amaitzen duzu joko batekin eta gero urrengoarekin hasi edo nahazten dira pixka bat jokoak? Segun eta zelan dagoen egin da plangintza, esan nahi dut, zu proiektu batean manago eta joko bat testeatzen eta testuak behiratzen, nik bidaltzen dut sakatxak eta implementatu artean, nik jarraitu behar dut gainontzeko testua behiratzen. Horrengo bertsioa datorrenean, ikusiko ditut aurreko akatsak zuzenduta, baina jarraituko dut ere, igual, hori prozesu bat da. Gero segun eta zenbat zelan kapazitate edo dagoen taldean, agian posible da, esaten dugu, behar dute testera, bi proiektutan lanea honetara. Igual, goizean zehar proiektu txikitxo batean, testu gutxi daukana, eta arratsaldean beste bat laguntzen, edo beste txikiren bat egiten, segun eta ez da, nire ikuspuntutik, ez da egokienan, eskenean txipa aldatu behar duzu, baina hori da, proiektuen kudeaketak horretara garamatza. Eta konfidentzialitateari buruz? Oso orain, aipatu dituzu zure jokoak aipatu dituzu, eta bar, baina momentuan agian ezin aipatu eta gero 2 urtera edo aipatu ahal edo nola do hori? Bere momentu, konfidentzialtasun aldetik zer esanik ez, olango enpresa potenteak oso zorrotzak direla, guztiok sinatzen dugu NDA deitzen dana, eta gure saiera bertara sartzeko ere ezin du Nintendo of Europen lan egiten duen edo zeinek sartu esango dugu. Azkenean ikusten dugu jokoak, ez daudenak ez da iragarrita publikoari esango dugu. Orduan horren inguruan ezin genezake zeritzen. Orain epatu da, horiek ja argitaratu daude, kredituetan azaltzen naz, beste hausa litzateke hori, aipatu da, Nintendo barruan zein prozedura zehatz eta zein gauza zehatz egiten ditugun, horren inguruan. Ezin goneke hitz egin, ez da orain ere naiz eta ez izan bertan
praktikan esango dugu. Ez no, galdetzen nuen batzuetan, itzultzaileen kongresuetan, itzultzaileak aipatzen dutela, naiz eta proiektua amaituta eta argitaratuta egon, ezin dutela aipatu joko horretarako lan egin dutela. Batzuetan. Kreditu den arabera izango da igual. Izango, pues ez dakit. Bueno, eta zure kasuan enpresaren barruan zeunden, agian horiek dira autonomoak edo ez dakit. Bai, edo, bueno, bai, berez, kanpo itzulpen gintza hornitzaile bat erabili eskero ere, behintzat enpresa hori agertuko da kredituetan, bueno, edo ez, segun eta espazioa. Baina, normalean aipamen txikiren bat egiten da, kanpo laguntza jasotzerako, nire bai. Eta azkena uste dut ja, aipatu duzu frantses kanadiarra, eta moldaketa batzuk egin behar zirela testu batzuetarako, nork egiten ditu? Beste, Frantziako frantsesa egin duen aktore berak, edo beste batek, edo... Ez kasu horretan, karo, frantsese audio osoa guk grabatu genuen gure testuarekin. Bakarrik zen, agian, hitzen bat edo, ez bazen Kanadan hori ondo ulertzen edo beste esangura bat edo bazeukan, aktoreak grabatu behar zuen beste bertsio bat, bigarren bertsio bat. Esaten zaio, hau kanadierraz esaten da horrela eta ez horrela, orduan errepikatu, baina... Hori da, errepikatu berdin, egin duzun berdina, baina beste testu honekin. Gutxi bada noski, karo, imaginatu hori egitea gazteleraz, imposible, gaztelania eta noaren esku utzi genuen noski. Ezkerrik asko, ja pasatzen dut mikroa. Mi esker. Kontako diguzu zein den Nintendon euskararen presentzia, bere egoera eta ze aukerak egon daitezkeen presentzia horien ditzeko? Pues euskararen presentzia nik ban euskan pare bat lankide, bertokoak zirena, baina tamalez ez egiten euskara edo ez zuten ziren mintzatzen horretan, orduan posapena... Esan nahi nuen, jokoetan, proiektuetan, zuen proiektuetan egiten zenuten lokalizazioa gaztelerara edo beste hizkuntzetara. Hor, euskara sartzea horien artean? Nahiko zaila, esan bezala, orain isopen eta badaude proiektu indi asko sartzen Nintendo ere, bai, noski. Eta hortik sartzea, nik posible guztio, berez Nintendo FX dira nagusienak, zenbait jokotan izan dugu holandesa eta errusiera eta portugesa, baina horren mugizten joan da purtsu bat hizkuntza, orduan euskara oso zai guztien. Nik bai beti irudikatzen nuen, batez ere gui esportze jolasean, herri kirolaken bertsioa. Esaten nuen, hori izan beharko genuke, hemen arrauna eta ez dakit txokor batze edo oso zerolakoak. Baina ez oso txikia. Igual horren arire, joguk ofizialki egonez arren euskeraz, ikusiko beste plataforma batzutan, euskeri sartun da bela azpi hizkuntza moduen, igual adierazteko, joko hau euskeraz dauela adierazi ahal izeteko, isopien egongo baliz moduen filtroa euskeraz, ez? Olako kasuek zaila hauek izeldeik ez, baina joko batzuk badoz ofizialki euskeraz, untxe azaroan amaikan estraten zan Windswept detzetan joku bet, Ibai oian gurenek itxule ban, eta ofizialki dau Nintendo Switchien euskeraz. Horren aukerie, ez dakit, hori nok bideratuko eban edo, baina... Ez que esate dut zudan, gu egon ginen nahiko itxita esango dugu gure saian eta hortik kanpoko erabakiak guri iristen jakusan proiektuak esango dugu, orduan, nire alorrera, igual nire nagusiak bazeukan zer esan gehiago, baina berez horren inguruan ez dakit gehiago esan dezakedan. Igual, gaiz aldatute, aipatu duzuz ez, bitxikerizek, zailtasunek, eta niretzako oso interesgarri horredanak. Ez dakitu baiko zuen nolako jokuren baten gertatu gatxun beste pasadizo edo zailtasun bereziren bat, hola zuzer gogoratzeko modukoa. Ez, berez hori esan dudana. U-Sport Resorten, bazegoen horre beste erronka bat zala, bolo jokoan, bidali behar zenuela boloa goiko erraietik, eta azkenean jo behar zegoen puntu gorri bat, eta horrekin bolo guztiak jausten ziren eta hartzen zenduan hori. Holango erronka, baina azkenean egia da gauza pertsonal moduan hartzea zula, azkenean dibaka hartzea ikuste oso batzutan testua, eta nahizta testua ikusi eta nahizta lortu, denpora tartetxu bat badeko zuen proiektuan horretara bideratzeko, azkenean bebai,
esan da, gure helburua da testua. Sistema txekeatzeko, beste batzuek txekeatuko dute, baina, bide batez txekea badugun edo zerbait aurkitu hortik, hori ere bidatzen genuen. Baina ez, hola norokorrean, hemen, pertsonalki frustrazio handien, Hollow Knight jolasterakoan, baina nire etxean. Pasan nintzen pantalla jarraitu neuan, ez dakiz ere, esan gorde, galdu nuen guztia, eta enekien nola bueltatu, eta geratu zen Hollow Knight forever, ikutu barik berriro jolasa. Hartu beharko dut. Momentzu betxet euskaraz jokatzeko aukera dugu, zaka hor beste aitzaki beteltzeko, ez? Ondo. Ni adetiniko, ez dakit, bai horratzen badeko beste galdera bat. Lokalizazioan, lehen aipatu duzu, igual testu txikiren bat ikusi behar duzula repasetako edo adibidez Pokemon edo ez dakit ze jokutan. Lokalizazioan lan itxarakoan ze besteitak erabiltzen dozu ez edo adibidez testu bat badekozun errepasetako joku amaieran joku osoa jolastu bizu, ze besteitak emoten txue justo testuen aurrien, zeran preparetan da jokue zuek lan eitzeko? Hor badaukozu gordetze fitxategi batzuk, ez? Adibidez, mundu bakoitzaren hasieran albadozun gorde fitxategi bat, eta gero fitxategi hori euki ipinteko plataforman momentuan egisteko testura, ondo. Gero beste aukera bada, aipatu duan dibaka, ez? Dibagarekin badaukasun testuak agertarazten dituen dibaga, baina hor ere kontu zibili behar da, ez da bakarrik testua agertaraztea holan. Agertu behar bada, bere kutxan ondo jasota, agertu beharko litzateke testu inguru normalean agertuko dan moduan, bestela ez da balio. Testua holan zuzenean ikustea eta ikustea bakarrik zinmaz kaixo eseaz egon beharran, ekiseaz dagoela, bai ondo, baina inoiz ez daukazu segurtasun osorik espadozun ikusten berez, eguneko egunean ondo dagoela. Eta adibidez, jokuen harinau heltzeko lekuetara ez deko zuez herramientarik, ezta? Adibidez, jolastu bierrien ordu bat leku batera heltzeko parte hori jolasti behar badozun, eta ez deko zuen artxiborik hor gordeta, en plan zelan ditzen zue, joku osoa jolastu behar dozue? Edo jokuen badeko zuz komandorik edo komando Konami edo horrelakorik jokuen lekuetara heltzeko. Zarritzen dibak sistema. Dibakaren bagoen badaoz, lekuek, aldozu ipini leku zehatzetara, edo, ez dakit, edo, dibaka bebai alda izan ez hiltea inoiz. Edo pasatea, ez dakit, hormak. Baina, karo, segun eta aldagoen crash, edo zein momentutan, dibakaren esplotazioa edo esango dugu tentu handiz erabili behar genuen, eta horregatik koordinatzaile lana ere hori da, testerrei esatea dibaka bai, baina kontuz edo zein momentutan crash egiten badagoen ez dakizu dibagaren erabileragatik dan, edo benetan crash egiten badagoen jokuek, orduen kontuz ebile behar ginen bai. Lehen aipatu duzu egin izan duzula lan talde batean, eta talde hori zuzendu behar izan zenuela, ez baldin badu txartu lertu. Talde hori zuzentzerako orduan, zuk traduzio bat ikusten baldin bazenu ez zela egokiena, lehengo egiten zenun batzar bat taldekidekin eta bereekin agatoztu aldatu behar zen traduzioa ala ez, edo zu izaten zinan azken hitza izaten zuen pertsona? Ez, azken hitza itzutzaiarena da, hori argi eta garbi, beste gauza da. Begi asko dago zala horren atzean. Nik talde kudeatzaile, koordinatzaile lanetan egiten nuena zen, akatsak bideratu tester taldetik itzultzaileetara. Orduan, nik enuen baloratzen akatsa bada edo ez, nik uste nion, beste gauza bada ikusten badut ja akats hori bidalita dagoela, kasu horretan zertan bera guztien dut. Bai ikamikaren bat edo sortzen badan, edo ikusten badot, hizkuntza guztietarako arazo bat, adibidez bi hizkuntzak bai konpontzen dutela eta beste bik ez,
pues arraroa da, jakinda guztiek agian ingelesetik itzuli dutela, esaten duzu zelan da posible. Eta, bueno, pues apurtxu bat aztertzen ezake. Baina egia da, kudeaketa lan horretan ez daukazu denporarik izateko testuan zentratzeko zu, hori lan horretarako badaude itzultzaileak eta testerrak hainbegiratzen dutenak. Arazo potoleren bat egongo balitz, pues ja eskalatu beharko lukete eta iritsiko litzaiak agian, baina printzipioz, segolan euren arteko ikamikak edo, pues, ez. Ez dakit hori bazen... Ados, ez dakitz beste diko zuen. Neuk galdetuko da azkena. A ber, 89an ni Pokemon Redekin hasintzan jolasten, bere garaien ateraztana. Eta arek itzulpen arazo bat o akats bat zauken gaztelanean oso famatu bat zana. Ingelesez atake baten, eraso baten izena zen counter, kontra erasoa esan naizuna, pero gaztelan ere itzuli zuten kontador bezala, ez? Zela? Kontador. Atake kontador. Hori da. Goratzen. Hortaz, badakit horrek denborat irauntzula, akats horrek Pokemonetan, ez dakit nahi mantendu zuten graziaz daukalako, galdetu beharra daukat, zu iritsi zinalako urtaietan, eta aipatu dituzu Silver eta beste batzu, zeuek arduratu zinaten justu hori famatua izan dana itzultzeaz, edo ja bakizu itzulitaz, edo konponduta zegoen? Orain gogora, ez, konponduta ez, porque bestela nik nuke buruan izango atake kontador. Zer nien inoiz Pokemon zalea izan, berez, orduan, gogoratzen dudan apurratik, guk oraindik atake kontador, geneukan, ez dakit gerora aldatzerik izan genuan, desde luego, beti ataratzen zen gai bat bada. Baina, bueno, Pokemon da, Pokemon Company bebai, berez Nintendo publikatzen da, baina, bueno, pues lehen aipatu dana, ez? Gauza batzuek hartzen dute hainbesteko indarra edo, pues beldur bat egon hori da batzutan aldatzera edo zuzentzera kasu honetan moduan. Azkenean, orain esaten badira zu atake kontra, esan batzen, zer? Niri ez da burua jote, baina, karo, nik ezagutu nuelako atake kontador. Bai, batzutan buga feature bat bihurtzen da, eta mantentzen dezu. Hori da, exacto. Hori da, azkenean esaten duzu, ez horrela da. Da, edo glosario terminologia. Bai. Bale, ondo iruditzen baiatxe honegaz bukatzen dugu. Eskerrik asko nahi, nik uste danontzako oso interkorekzionala. Eta, bueno, beste, bare, genaz luzetuko, zeia goizeko 11 txarri dire, atxeen aldizen tartie da, ordu erditzuko atxeen hartuko dugu, eta gero jarratxiko dugu urrengo etxaldizekaz. Eskerrik asko. Eneko, igual, zure pena hartuko dugu salto baten
Ez da guretain, ez da guretain. Ja, te digo. Benetan, enazela joan honen bile, bale? Gasolide horren beste garri gara hartz. Bai. Bai. Bai, justo galdutu ingeuneko, bezak. Perfecto, jodeto. Bale, azteko moduen gauz. Bai, urrera, venga ba. Bale, kaixo guztizuri barriro. Azien aldize bukatute Jokotenian 8. edizio honen itxaldizekaz jarraitzeko momentu da. Hortarako eneko azedo gaz egongo gara oin. Ingenieritzan doktorie, zientzia eta teknologia arloan ikerlari ze da, baina ez da horretara mugatzen. Idazlie, mai jokuen sortzaile, bideo jokalari ze, untxezan dozkune gaitxik musika gile bai, apur bete arlo denatan ibiltzen da, eta untxe, bideo joku gile, ja, indala nahikotik esan aldugu, baina beste maila batera egaroko dela sagutuko dugu, bideo joku gile da. Zeran listen da bat puntu horretaraino, horri buruz itxegingo dozkuenekok, batez bere sorkuntza nagusitako bat ardatxa hartute, adur izeneko proiektue. Horren, eneko. Azalduko dut lehenago. Gaixo, egunon, irekiko dut aurkezpen hau, ondo ikusten da, ezta? Igual pantalla osoan ikusteko aukera badago. Ba, esko nola hemen irekita esagon. Vale. Bueno, gaur rol jokoi buruz hitz egingo dizuet. Azkenean, bideojokoen artean dauden generoak ezagutzen ditugu, asko entzuten da plataformi buruz, gero, kirolen inguruan, beste hainbeste daude, ezta? Baina, horietako bat oso garrantzitsua da, nik uste dut niretzat, eta bai industria mailan eta dira RPG-ak, rol jokoak, eta horren inguruan egongo naiz hizketan. Hemen ikusten dituzuen izen horiek, ziur ezagutzen dituzuela, eta jolastu ere, baina galdera bat egin duzuet. Zuek badakizue nondik irten diren RPG hauek, kontzeptu hau, RPG-aren kontzeptua nondik dator. Ez da gauza berria, oso aspalditik dator, eta izan ere, liburu formatuan asmatu zen eta oraindik existitzen den rol jokoetatik dator. Eta zen izan zen hau guztia hasi zuen rol jokoa? Zuetariko hainbatek ezagutuko du, Dungeons & Dragons izan zela lehendabizikoa. Hori ikusten duzuena da irten zen lehendabiziko rol jokoa. Eta inguruan ikusten dituzuen beste guzti horiek, Skyrim, The Witcher, Baldur's Gate, eske guztiak dira horren moldaketa digitala, guztiak. Eta gaur egun, oraindik jendeak jolasten dugu mahaiko rol jokoetara, eta horretarako erabiltzen dugu liburu bat. Eta hemen ekarri dizuet, zuek ikusteko, hau da, hor agertzen den, lehendabiziko rol joko hori, ez da originala, hau da kopia bat, baina hau da justo hori bera. Eta hau izan zen lehenengo rol jokoa, pasako dizuet zuek ikusteko, ze kurioso da, eta fijatu zaitezte hor daudela marka batzuk, eta hor agertzen dira lehendabiziko aldiz historian, agertzen dira pertsonaien ezaugarriak, klaseak, pertsonaia ez jokalariak, hor agertzen da, hor dana, bi tipo horiek, sortu zuten bi pertsona horiek, eske guztia asmatu zuten, eta gaur egun erabiltzen ditugun bidejoko guzti hauek, eske kontzeptu horietatik datoz.
nik ere, mai jokoak eta rol jokoak maite ditut, eta nik ere asmatu izan dut nire joko propioa, ezta? Kasu honetan, adu rol jokoa 2021an argitaratu nuen, eta Erdi Aroko Euskal Herri miresgarrian girotuta dago. Bertan, aurki ditzakegu, ez bakarrik Euskal Herriko leku guztia, baizik eta euskal mitologiako izakiak, jainkoak, eta bertan agertzen dira bai, borrokak, eta danitari dago, ezta? Hau da, atera nuen liburua, hau da bertsio laburtuta, hasierakoa lodiagoa da, baina hau da pixka laburtuta, eta hori atera nuenean, lehen Landerrek esan duen bezala, ni lanbidez, ingeniaria naiz, eta nik badakit programatzen, baina orain arte ez nuen sekula egin bideojokoen inguruko ezer. Baina okurritu zitzaidan, lagunekin edo jolasteko jokotxo bat egitea Telegram bot batekin. Orduan, behiratu nuen nola programatzen diren Telegrameko botak, badaude olako komando zerrenda bat, ezta? Eta hasieran egin nuen, txantxa moduan, baina froga baten moduan, lagunen artean jolasteko. Baina, karo, gauza da Telegramek oso zera berezi bat ematen dizula da, zauden lekuan, txat talde horretan, beste jokalariekin hitz egin dezakezula. Orduan, zer gertatu zen? Hau bihurtu zela jokalarian hitz egindako rol joko bat. Eta hasi zen jendea elkarren artean geratzen ziren joko barruan, eta erronkak joaten ziren elkarrekin erronkak egiteko. Hemen jokaren barruan badaude merkatuak, eros ditzakezu armak, babesak eta bar, ezta? Claro, dirua mugatuta dago. Ikusi nuen, talde batek egiten zuela, denen artean botea jartzen zuten, erosten zuten ekipamendu espatariko berena, armadura, kasko, ez dakiz zer, eta gero jaten zen elkarrekin erronkak egitera, lehendabizi batek jartzen zituen gauza guztiak, egiten zuen erronka, gero kentzen zituen eta beste bati pasa, eta horrela diru aprobetxatuz bateratzen zioten zuku gehiago, ezta? Eta holako gauza oso politak agertu ziren. Baina, klaro, Telegrameko botonek bakarrik daukena da testua. Kontutan izan behar dugu bideojokoak, rol bideojokoak esan nahi dut horrela hasi zirela, ezta? Dungeons and Dragons hori irten ondoren, irten ziren lehendabiziko adaptazioak testua bakarrik zukaten. Zu irakurtzen joaten zinen, abenturak eta erabakien bitartez eta zure pertsonarien fitxaren bitartez, bazeuden bebai jokalarian nintzen dako testu jokoak, ditzen ziren multi-user dungeon, mood izenekoak, eta hau Telegrameko zen olako zerbait, baina nik nahi nuen aurrera jarraitu eta gauza aurreratuagoak egitea, ezta? Eta horregatik animatu naiz, hasi naiz Unity ikasten, ezta? Eta hasi naiz prestatzen bideojoko berri bat, dala neukanaren bertsio bat, baina irudiekin, ezta? Eta orduan izango da, bideojoko, gaur egun ezagutzen duguna bideojoko moduan, hori izango da. Hala ere mantentzen ditu testuzko azalpeen asko, baina, orain ja, borrokak egiteko badauka interfase bat, merkatura joaten zarenean gauzak erostera agertzen dira gauzen irudiak, eta bukaeran erakutsiko dizuet bideo pare bat, ikusteko jokoa oraintxe bertan nola dagoen. Oraindik garapen prozesuan dago, baina erakutsiko dizuet. Eta, nire esperientziatik abiatuta, kontako dizuet, konturatu naizen gauza batzuk, eta nik uste dut, bideojoko arloan azten direnentzako, igual kontzeptu onak izan daitezela. Nahiko, enfokatuta dago, programatzailearen ikuspuntutik, ze ni ez naz artista digitala, nik dakidana da, jokoa bera, ze jokoa badauka sistema bat, joko sistema eta arauekin, mekanikak, pertsonaien ezaugarriak, sorginkeriak, hori guztia sortzen dut, eta bebai programazioa, ezta? Baina gero, bebai, kontako dizuet, nola lortu dudan, marrazkilari baten kolaborazioa.
Orduan, ikusten duzuen bezala, hor daukagu rol joko baten pertsonai bat, ezta? Eta hasieran bakarrik dauka holako larruzko kapela bat. Hori, horrek zera erudikatzen du, zuazten zarenean, kasu honetan bideo joka bat egiten, agian ikastororen bat egin duzu, moduluren bat, zerbait badakizu, baina dakizun hori oso gutxi da, ezta? Da kapela arrunt bat. Orduan goazen, lortzera baliabideak gure pertsonaia hobetzeko. Eta kapela horren ordez, lortuko dugu beste zerbait potentagoa. Gure pertsonaia hasi da prozesu horretan, ezta? Eta sartu da ezagutzen ez duen ingurune batetan. Badauka bere bideojokorako ideia bat, badauka holako plan bat, baina ez daki zer aurkituko duen aurrean. Eta batean, irtetzen zaio, espero ez zuen zailtasun izugarri bat, proiektua pentsatzen zuena baina askoz komplikatuago da, daude kontutan hartzeko gauza pilo bat, programaz aldetik, joko sistemen aldetik, eta klaro, baliabide falta hori nabaritu egiten da, ezta? Orduan, esaten du, goazen prestatzera apurra gehiago. Lehendabizi, kapela arrunt hori baldatuko dut kasko batekin, eta kasko honek babes ematen dizu. Programatzen hasten zarenean, lehendabiziko gauza egin behar dena, da bertsio kudeaketa ikastea. Ez baduzu bertsio kudeaketa ikasten, aurrerago edo beranduago damutuko zara. Gertatu daiteke, zure ordenagailua, apurtzea. Edo izurratu zezula zerbait kodigoan, nahi duzula aurreko bertsio batera joan, eta ez daukazu. Hau erabili arte, guk egiten genuen aspaldi, izaten zen karpetazko eduki, ezta? Lehenengo bertsioa, bigarren bertsioa, hirugarrena eta holan. Eta hori, zan mierda. Azkenean bukatzen zenuen eta jartzen zuen bertsio finala. Baina gero zenukan bertsio finala bi. Gero bertsio finala bi definitiboa. Eta hori ezin da horrela ibili. Orduan, nire gomendioa da, Git, dala gehien erabiltzen den sistema, hori ikasi. Eta ez bakarrik zuretzat, baizik eta taldean lanean zaudenean, besteekin ere kodigoa partekatzeko eta kudeatzeko. Ia gure pertsonaia badauka babes bat. Baina zer falta zaio gure pertsonaiari? Arma bat, ezta? Espata bat, aurrera egiteko. Nik gomendatzen dizuedan armarik esan nuke zailtasun eta ematen dizun hobekuntza aldetik direla JSON estrukturak. Esan nahi dut, JSON estruktura oso erraz ikasten da, horiek erabiltzen, eta ematen dizun baliabidea, eta ematen dizun gero zure proiektua kudeatzeko almena, izugarria da. JSON estruktura dira testu artxiboak, ez dauka zer. Baina, testu horren barruan, zuk egiten duzuna da struktura bat sortu, eta guztia strukturatu. Adibidez, ni hasi nintzenean Telegrameko joko hori egiten, bakezu zen lan neukan, zen txapuza bat. Neukan, jokoan irtetzen zen testua, kodigoan sartuta. Hori, zu pentsa, gero egin nahi baduzu, lokalizazio bat, nola ateratzen duzu hortik testua dago kodigo lineen artean dana nahaztuta. Orduan, egin nuena izan zen testu guzti hori kodigotik irten eta jarri JSON estrukturetan. Hori izan zen lan izugarria, baina hasieratik egin izan banu, basko sobeto. Ez hori bakarrik. Zuk, baldin badaukazu adibidez, erronka motak, daukazu erronka motaz berdinak, borroka bat, edo zerbait objektu bat bilatu behar duzu, edo zerbait aurkitu. Baldin badaukazu, dana ondo strukturatu eta ze erronka mota den, lortzen duzunen erronka, ze sari emango dizun. Eta, sariak izan daitezke ezberdinak, edo bizitza puntuak handitu, edo arma edo objektu bat lortu. Dena oso ondo strukturatuta badago,
gero asko errazago egingo duzu programazio lana. Eta hau aurretik egin behar da. Osea, programatu baino lehen, egon behar zara hilabete bat edo hilabete hau egiten. Osea, dana ondo sailkatzen. Bale? Honek ematen digu, gure pertsonaiari baliabide eta ahalmen handiagoa. Baina, nahi badiogu, babes handiagoa eman, erabili egin behar da beti error loga. Azten direnak, askotan ez diote garrantzirik emoten honi, eta jaten dira kodigoan puntos de ruptura ditzen zaiona, jaten dira behiratzen, akatzen bat baldin badago, ikusteko ea zein lineatan gertatu den akats hori, eta ulertzeko zer gertatu den. Hori baina asko hobeto da, programatzen duzu, error log bat, nun akats bat dagoenean, zuzenean artxibo batera joango zaizu akatsa, esanez, zein lineatan dagoen, zer akats gertatu den, zergatik, eta holan asko errazago ikusiko dituzu zure jokoak dituen akatsoiek eta zuzentzeko. Goazen aurrera, eta kodigoa estrukturatuta badaukagula error logo hori antolatuta, niri zer gertatzen zitzaidan askotan. Neuskala antzekoak ziren funtzioak, baina ezberdinak. Adibidez, neukan igual borrokarako funtzio bat, baina gero neukan beste kasu bat, borroka bat zela, baina tutoriala zen. Eta tutorialan ezin zintuzten nire, ezta? Orduan zer egiten nuen, kodigo kopiatu, pegatu beste funtzio batean, eta nituen bi funtzio zirela, berdina, baina aldaketa txiki batekin. Horrek gero arrazo handiak ematen ditu, baldin badokazu bug bat edo arazo bat, eta konpondu behar duzu, ez dakizen bat funtzioetan daukazulako kodigo berdina hortik banatuta. Orduan, hori zen da, eduki behar da, gauza bakoitzerako funtzio bakarra. Eta funtzio bakarra irudikatzeko, jarriko dugu eraztun bakarra. Goazen aurrera. Komunidadea lantzea. Danaz da programatzea, zu zaude zure jokoan murgilduta, hor kodigoa idazten, jokoan murgilduta, baina oso garrantzizkoa da, hasieratik, jendea proiektuan involukratzea. Zure ezagunei, proiektua hitz egitea, eta hori bakarrik. Elkarbanatzea demoa, galdetzea, orain dela gutxi gertatu zitzaidan, neukan duda bat, interfazaren inguruan, ulertzen bazan, botoiak ulertzen baziren edo ziren ulertzen, eta baldin badauzkazu olako Telegram talde batzuk edo Discorden, bota esakezu pantailazo bat, interfaz honetan botoiak ondo ulertzen dira, eta norretek esan duzu, igual ez, jarri hobeto goian edo bestera batean. Nik adibidez, nire jokorako, adurazken ere erronkarako, daukat Telegram talde bat, daude 80 pertsona edo, eta hor jokoa jolasten geundenean, esan nahi dute Telegramekoa, hor jendea komentatzen jaten zen, nire dutzen zait gauzak oso garesti daudela. Eta igual pasatu naiz, eta presioak oso handi daude, azkenean joko mota hauetan daukazu ekonomia sistema bat oso komplikatu dira. Eta ondo ekilibratu edo doitu behar dira, hori etxaien zailtasunak, gauzen presioak, horreka hori bilatzea zaila da. Eta jokalariek esango dizute nola hobetu jokoa. Orduan hori komunidadea oso garrantzizkoa da. Nire kasuan, nik lehen esan dut ez dakidala diseinua edo marrazkiak egiten ez dakit, eta marrazkilari bat behar nuen. Zer egiten duzu, marrazkilari bat kontratatu behar baduzu, eta ez badaukazu aurrekonturik. Jendeari eskatu. Eta orduan, egin nuena, idatzizko liburu roljoko horretan, eta orain adurazken erronka bideojokarekin egingo dudana, da crowdfunding proiektu bat sortu. Eta askori ez okurritzen, baina hori da, hasteko oso era ona. Badaude plataforma ezberdinak, badago bat oso mundu mailan oso ezagune dela Kickstarter, baina hemen Euskadin badaukagu beste bat, deitzen dela Itxulapikoa, eta oso ondo funtzionatzen du. Orduan zuk hor zure proiektura igo dezakezu, proiektuaren azalpenarekin,
eta gero jartzen dituzu sario batzuk. Proiektua lagundu dutenei, segun zenbat diru jartzen duten laguntzeko, prezio ezberdinak. Diru kopuru ezberdina, bakarrik jokoa. Edo jokoa eta manuala. Eta jokoa manuala eta soinu banda. Prezio ezberdinekin. Eta orduan, irauten dutelako kanpainak hilabete bat, eta kanpaina bukatzen denean, batean dituzu 4.000 euro. Eta zaitu, 4.000 eurorekin, kontratatu dezaket marrazkilari bat, irudiak egiten hasteko. Eta guzti hori, komunidade hori lantzeagatik da. Beraz, oso garrantzitsua. Lehen komentatu dut, komunidade horretan dauden jokalariak oso balio handia duten aholkuak emango dizutela. Baina beraien denbora mugatua da eta ezin diezu denbora galarazi bugekin. Ezin duzu jendea erabili, zuri izateko, hemen dago bug bat, konpondu dezakezu. Hori denbora galtzea da. Jendeari ja pasatu behar zaion kodigoa, etxan behar da, alik eta somorro hori gabe. Orduan, horretarako, hoberena da, testin automatikoa programatu. Lehen, esan dugunez, JSON strukturetan dana ondo sailkatu dugu. Babetu zertarako baleoko digun. Orain ditugula, jokoan agertzen diren, erronka edo pantalla edo egoera ezberdinetan daukagun dena ondo sailkatuta, egin dezakegu programa bat, egiten duena deitu horietako funtzio bakoitzari, sarrera bat eman, eta ikusi erantzutan ematen badizun. Errorea badauka, sartuko du akatsa, lehen prestatu dugun, error logo horretan. Orduan, prestatzen duzunean testin automatikoa, dirudi denbora galtzea dela, baina alderantziz da denbora aurreztea. Kostatzen zaizu apur bat prestatzea, baina gero, ematen diozu botoiari, eta error logo horretan, agertzen zaizkizu programa osoan dituzun somorro guztiak. Eta ja hori, zuzendu ondoren, ja daukazu kodea nahiko hobetuta, ezta? Eta ja jendeari pasatzen diozun demo horretan, ez dute denbora ere galduko, somorro bat aurkitu dutela, edo ez dakiz zer. Eta jarraitzeko marketinga. Oso garrantzizkoa da, prestatzen ari zaren inguruan, beste irakusteko materiala sortzea. Bukaeran erakutsiko dizuet, egin nuen nire jokoaren bideo bat, bakarri dela gameplaya, ez dauka zer, baina gero bai prestatu dut trailer bat. Izango bazen, produktu baten, orkesteko trailerra. Orduan, holako gauzak ere sortzea garrantzizkoa da. Orain, sartuko gara, bi gauzetan ja asko aurreratuago direnak, ez naiz horretan sartuko oso teknikoa izango zelako, baina zuek jakin dezazuen existitzen direla. Eta hori bakarrik, badaudela doakoak diren baliabideak gauza horiek jorratzeko. Adibidez, iruden aritzen direnak, lehen egiten zan guztia marraztu egiten zan, edo irudean sortu egiten zan, eta horiek erabiltzen ziren gero jokoaren barruan, inguruneak sortzeko. Orain, gauza pilo-pilo bat erabiltzen da fotogrametriarekin. Zer da fotogrametria da? Argazki kamera batekin egindako irudiekin konposatzen dan odei puntu bat. Adibidez, hartzen baduzu, izan dezagun, Assassin's Creed Odyssey, zu joan alzara bertako eraikuntza benetaz existitzen diren eraikuntza historikoetara, baina ez dituzte marraztu. Joan dira lekura, egin dute digitalizazio bat eraikuntza horrena, eta gero hori pizka txukundu, eta ja, sartzen duzu jokora, eta daukazu ingurune irude bat, baina gainera benetazkoa dena. Bebai asko erabiltzen da testurak osatzeko. Harrien, edo mendien, gauzen, edo objektuen testurak, adibidez sartzen bazara Unityko asset storean, badaude digitalizatuta dauden objektuen assetak erosteko, edo doakoak, eta jakin dezazuen fotogrametria hau egiteko, eske bakarri behar da kamera bat. Orduan, lortzen baduzue hortik, doakoa den edo merkea den software bat, horrekin egin ditzakezue
3D garapen hori askoz arinago. Hau ja, esan dudan bezala, pizkat komplikatuago da, eta ezagutza ja pizkat maila handiagoakoa, hau ja sorginkerien arloan sartuko diogu pertsonaiari. Eta sartuko dugu bigarren sorginkeri bat, dala machine learning. Etsaiak dauden bideojokoetan oso garrantzizkoa da etsaiaren jarrera edo IA hori ondo ipintzea. Orduan, hainbat eratan egin daiteke zerbait oso simplea, arau batzuk zehaztu eta arau horien bitartez egingo du. Hori gerta daiteke esatea oso predecible, egingo duena zu ja badakizu, ze azkena ikasten dituzu arau hori. Sartu dezakezu, adibidez, ausazkoak diren erabakiak, batzutan egin dezala, espero zenuen gauza bat, holako erabakiak. Baina nahi badiozu sartu etsai ezberdinei zailtasun ezberdina, logika dauka, batzuk hartuko dituztela erabaki txarragoak edo erabaki hobeagoak. Eta bebai, egin daiteke gauza bat ja dela aurreratuagoa, dala jokalariak jolasten duenaren bitartez jokoak ikastea. Orduan, zure inputak hartzen ditu eta ja etsaiak ikasten joango da zure ekintzetatik. Eta hori oso ondo dago, bebai, zure mailarekin batera etsaiak joango direlako zailtzen. Zu oso txarra bazara, erabaki txarrak hartzen badituzu, jokoak ere etsaiak ekiko ditu olako maila bajuak. Gero joango zara hobetzen eta pertsonaia hobetzen joango da. Horretarako machine learning teknika ezberdina daude, baina ezko berena da Pythonen adibidez badaudela libreria oso potenteak, oso onak, erabiltzen dira industrian, machine learning ingurukoa, eta Python badakizuen bezala doakoa da. Orduan, eske 0 eurorekin egin daitezke gauza pilo bat, baina, kasu honetan, bebai, ikasketa prozesu bat dago, horregatik, sorginkerien arloan sartuko dugu. Eta, saldu ditugun gauza guzti hauek, azkenean, ematen dizuna da, baliabideak, ahalmen handiagoa, prestakuntza hobeagoa, zure inguruan dauden jendea eta jokalarien babesa, eta guzti honekin askoz prestatua zaude. Hasiera batean, goratzen duzue, pertsonaia kobazuloan sartzen dela, eta aurkitu dela monstruo beldurgarri hori baina orain, daukagun prestakuntza guzti honekin, goazen barrura, berriro, leize horretara, eta ikusiko dugu, geneukan erronka hori ez dela lehen bezain handia. Eta, gauza hauekin, gure jokoa, aurrera eramateko baliabideak emango dizkigu. Eta hori da guztia, eskerrik asko eta galderari baduzue, galdetu lasai. Igual trailerra jarri zeik, Bai, erakutsiko dizuet... Bai. Azken diapositiba, berriro. Azkena? Bai. Hau? Hori, bai. Bestela gogoratu honek, aurkezpen danak, bidizioak, YouTubeen, Peertubeen partekatuko dugu zostien, bestela ikusteko aukerie euko duzue. Jarri lasai adurren. Bai, dizuet, daukadan bideo pare bat, bata da bakarrik hori gameplaya eta gero trailerra. Jokoaren itxura, hau demo bat da bakarrik eta asko gobetuko da. Baina, pixkat zuek ikusteko holako zerbait izango da. Ikusten duzuen bezala testua dauka. Ez da pertsonaia bat hortik saltoka doana, baizik eta da testuen bitartez ikusten duzu leko bakoitzan zer dagoen, baina gero badaukazu zure pertsonaiaren fitxa eta hor dituzu zure baliabideak betetzeko aukera. Sorginkeriak, zorroa, hainbat gauza. Baten zarean leku bat
batera, bidez hau Iruña da, dauzkazu hainbat leku, joateko, daukazu merkatua, edo bestelako erronkak egiteko, igual pizkatari jaten ere da, baina, bueno, ikusten duzu erronkak egiteko bebai jaurtiketak egiten dira, zerronkokoetan eskotan dadoak erabiltzen dira, gauzak lortzeko, ikusteko lortzen dituzun edo ez. Eta, bueno, gero badago bebai, merkatuan gauzak erosteko aukera, eta azkenean asko da hori zure pertsonaiaren kudeaketa. Lortzen dituzun objektuak, ikasten dituzun sorginkeriak. Mapa oso handia da, ditu 200 leku baino gehiago, da Euskal Herri osoan eta harago. Joan da elzara, mapatik zehar, leku guztietara, gainera da mundu irekia, joan da elzara nahi duzun lekura, nahi duzuna egin dezakezu, hartu dezakezu lanbide bat, lanbidea utzi eta gero hartu beste bat, segun eta ze lanbide daukasun hobetuko dituzu zagorri batzuk edo besteak erronkak egiterakoan, ezta? Eta gero, egiten dituzunean bidaiak, batzutan agertuko dira lapurrak edo aurkitzen duzula objekturen bat, gero gaua pasatu behar duzu, beratu behar duzu kanpelekuan zauden edo ostatu batean, ezta? Eta gero, jokaren oso parte garrantzitsua da borroka, ezta? Eta borrokak egiteko badago interfaz berezi bat, horrein ikusiko dugu. Interfaz horretan, hemen ikusten da beste erronka batean aukerak ere ager daitezkela zer egin nahi duzu hau edo bestea, kasu honetan begi bakar batekin aurkitu zara, borrokatuko duzu edo ez, venga bai, eta sartzen zara borrokan. Borroka txandaka da, hau, hasierako interfaza zen, orain pizkatu betu dugu, eta badaude rol bideojoko asko txandaka doazena. Hasieran holan zirenia guztia, Final Fantasyko desarroiek, Pokemonak bebai, txandaka ziren, baina gaur egun ere, hartzen baduzu Baldur's Gate, txandaka doa. Orduan, pizkat formatua hori da. Baditu beste bideojoko mota batzuetatik hartzen dituen ideiak, adibidez, roguelike-eko kontzeptutik, hiltzen zaren bakoitzean hartzen duzu abantaila berriren bat, orduan hobetzen zoaz, ezta? Atzera gine dut. Vale, eta hau da, prestatu dudan bideojokaren trailera, ez dakit soinua badagoen. Ez dakit zuntxe momentu nahiz izan, soinurik dukogun. Zabetuko gara jartzen dira. Ez da entzuko, baina, bueno. Claro, es que soinua garrantzizkoa da, Bai, bai. Igual, bos garaitik ez da entzuko ez. Hemen agertzen da, pizkate bideojokoaren aurkezpena. Imanol Etxeberria da marrazkilaria. Eta, pizkate azaltzen da nola Erdi Aroan, Euskal Herrian, nola eraso ugari egon zirela, Erromatarren, Frankoen bizigoen partetik, baina, egon zela hor pertsonaia bat, izan zela Eneko Aritza, lortu zuela Euskal Leinu guztiak bateratzea, eta horregako gatazkan, Basa Jaunen laguntza lortu zuela, eta horien bitartez, harri erraldoiak bota zituen etxaiaren gainean, eta Mari Jainkosak ere eman zion laguntza berezi bat, karbunkloa, adur bizindarrez beteriko harri miresgarria. Eta handik aurrera, Iruñeko errege bakoitzak hurrengokoari pasa dio karbunkloa. Baina, orain hasi dira arrisku herriak agertzen, horietariko batzu dira Astelako erresuma eta bebai Akitaniarrak. Eta badago ere, ez ezagunak diren, baina oso arriskutsuak diren urtzaile ilun batzuk. Orduan, hemen bukaeran, agertzen dira holan osoarin irudi batzuk jokarena, eta agertzen da hemen itxulapikoa.eu zen, azoraren 17an dela datorren astelenan, hasiko dela crowdfunding proiektu hori,
eta bueno, nahi duenak aukera izango duela proiektua babesteko, eta bueno, nik kalkulatzen dut egongo dela gutxi gora bera datorren udaberrirako, eta bueno, orduan proiektuak babesten duenak udaberrian jasoko du jokoaren, bueno, jokoaren artxiboa. Hasiera baten prestatuko dut Windowserako, baina segun eta ze aurrekontu lortzen den, bueno, bebai Linux eta Androiderako bebai aterako dugu. Orduan egongo daukera mobietan, edo Steam Deckean, edo ordenagailuan jolasteko. Eta bueno, hori da nire plana, nik uste dut ondo joango dela, eta bueno, ikusten duzuen bezala, hasi nintzenean hori Telegrameko bot txiki horrekin, bueno, gero aurrera eginez eta jendearen laguntzarekin, heldu alzara, eukitzera proiektu ez handia, baina garrantzitsu batera. Eta espero dut gustoko izan duzuela aurkezpena, eta galderari baduzue, esan lasai. Hori, mikrofona deko zu hortik, orduan ez dakitz baten batek galderaren bat badeko. Bestela, nik ingo dutxutez besterik parik. Aipatu duzuz ez, bideojoku baten garapeneko prozesu, erronka, trikimailu, ugari ez. Ez dakitz baten bateko zuen nabarmentziko lan zailtasun aldetik, batez be, hasi berri baten txat esango dugu, igual, apurbet ez, mingarrize edo gatzago egin dana. Zein esatezu erronka? Hori da, aipatu duz bai. Bueno, adibidez, orain prestatzen zen bideojokoa izango da, zuk bakarrik jolasteko. Prestatzea jokalari ugarirentzako jokoa, horrek nahiko zailtasun handia sartzen dio. Eta orduan horretan ez dut sartu nahi. Bere momentuan, eukin nuenean Telegrameko bota, zieran neukan nire etxean zerbitzari bat, baina gero pentsatu nuen, zinuela euki etxean, ez daukan zentzurik, eta orduan prestatu bari izan nuen jokoa, odeian, ibiliko zan leku batean, hartu nuen Heroku, oso ondo David. Eta merkea da gainera, baina, Heroku konturatu nintzen daukala gauza bat. Ez dizula usten bertan fitxategia gordetzen. Egunero, sortzen diren fitxategi guztiak matxakatu egiten ditu. Orduan, sortu bar izan nuen beste leku batean, repositorio bat, jokoan dauden fitxak, pertsonen fitxak, gauza guztiak hor sartzeko. Orduan, bazkenean, guzti hori nahiko komplikatua da, daukasulako zerbitzari bat jokoan, deitu egin behar diola beste repositorio batera fitxategiak elkarbanatzeko, eta nik uste dut, hasteko hobeto dela egitea zu bakarrik jolasten duzun joko bat, eta igual etorkizunerako pentsatuko du, multijokalari direntzako aukera. Eta horren ari gero aipatu duzu lehenengo Windowserako, gero beste bertsio batzuk, batez be, interesan duztez Androiderako port baten aukeriek, ez zuk zolan... Jendeari nik uste dut gehien interesatzen zailena dela mobilan jolastea, ordan nik nahi dut hori egitea, baina lana da, orduan hasiko naiz errezenetatik dela Windows eta Linux delantzerakoa, eta gero ja Androiderakoa. Batez be, Unity-gaz eta lako tresnakaz nahiko errez dago gaur egun porteatze lan hori eitxe, ez dakit apurtu sakondu duzun horretan, ikusi duzun zerronka torri lehik ezen alde horretik. Erraz baten konpilatzen da, baina eske joko aldatu egiten da. Ze nik imaginatzen dudanean jokoa mobil batetan, ageriko dira gauzak atzamarrarekin ematen diosuna. Adibidez, txaia jotzen dizunean, zu badaukaz aukera kolpea gelditzeko eskutuarekin, eta hori eman behar diozu, agertzen da eskutu bat, eta eman behar diozu atzamarrarekin, faiatu egiten baduzu, ez duzu lortzen, ez da? Baina, ordenagailuan atzamarrarekin ezin diozu eman. Orduan egin behar da teklekin. Orduan, ez bakarrik konpilazioa, ja jokoaren jokagarritasuna aldatzen da. Zelan egiten dituzun, mekanika horiek, atzamarraren mekanika jasen duzu erabili. Teklekin, igual ez da inona, edo segun zelan egiten duzu, igual bai. Orduan, gauz horiek ere moldatu egin behar dira. Ados. Takitz, hortik publikotik, baten bat. Neudoka galdera. Ikusi dutenez, machine learninga aipatzen dezunez, tokatzen zaidanez horren inguruan galdetzea. Kuriositate, ze teknika erabili dezute
adimen artifizial hori iteko machine learningan barruan? Bueno, jokoa oraindik garapen prozesuan dago, oraindik ez dut sartu, baina plana daukat sartzeko etorkizunean. Orduan, bueno, orain dauzkana dira arauak. Ditu arau batzuk, eta arau horiekin, txaiak erabakitzen du zer egin, bebe dauka ausazko elementu bat, baina ausazko hori ez da edozer gauza. Baizik eta etxaiak bebai baditu bere ezaugarria. Orduan, etxaiak badauka adimen ezaugarri bat, eta etxaia adimena denala ez, bere erabakiak izango dira hobeagoak eta txarragoak, eta orduan ausazko hori aldatzen da segun eta bere adimenarekin, eta bueno, arauak daudela, baina ez da beti gauza bera, aldatu daitekela. Eta nahi dudana, kontatu dudan hori, nahiko nuke prestatu, eta da jokalarien erabakiekin, jokoak zurekin ikasten joatea, eta orduan, zure mailarekin parekatuta dagoen zerbait eukitzea. Oso ondo. Esperientziatik bideo jokoen garapenean ez, baina adimen artifizialean daukat esperientzia eta ez da arraza izango, aipatzen duzun hori egitea, bereziki zaila igual irutzen zaidana izango da pertsona jokalarira adaptatzeko prozesu hori ze hor azken finean adimen artifiziala berre entrenatzen joan behar dezu, errekurtso batzuk eskatzen ditu, igual ordenagailuan edizio egiten dezunean, hor posible zaizu, mugiko horretan ja hori asko zailagoa ikusten dut, baina, erronka polita da, hainbat bideojoko titulu handiak, izen handikoak aipatu izan dute askotan hori, gai izaten direla jokalarira adaptatzeko, oraindik ez dut inoiz ikusi ondo funtzionatzen dutelarik, baina, baita ere behaiek hartzen duten esparru asko handiagoa da, jolas honek hartuko lukena baino, beraz problema komplejoa hori da. Baina, nik animatzen bat zaitu, porque adimen artifiziala zuk zen bezala orain arauen arabera da, sartu dezakezu aleatorio, hausazko puntu hori zuk sartu dezakezu neurri batetan, adimen artifizialak hortan lagundu dezake azken finean. Bai, horintxe bertan, normalan RPG jokoetan egiten dena da, zure mailara egokitzen bada, da zure ezaugarria kontutan hartuta. Zu baldin badaukazu, 3. maila, jokoak eskalatu egiten du zailtasuna, baldin badaukazu maila 30, egiten du zailtasun handitu, orduan bai egiten da, eta ez doa intxarto, hori, zure mailarekin egokitze hori. Baina gauza bada zure pertsonaiaren ezaugarri egokitzea, eta beste bada jokalariaren erabakiei, ze jokalari bakoitza ezberdina da. Daude batzuk hobeagoa, beste batzuk txarragoa. Orduan, egia da, asko zailagoa dela, baina, gaur egun badaude baliabideak, eta nik uste dute horre aukera polita dagoela. Hau izango dira? Jokoan? Oraingoz ez, polita izango zen, baina pentsatu proiektu hau dela 0 euroko proiektua. Itxulapikoan lortuko dudana, da marrazkilaria ordaintzeko, eta ez dago askoz gehiago. Baina, arrakasta baldin badauka, eta jarraipena ematekotan, bai aukera polita izango zen, hautsak grabatzea. Vale? Bai. Kaixo, zorionak, bi galdera. Ondo ulertu badut, autodidakta zara, zure kabuz irakasi duzu? Nik programatzen badakit, nire lanagatik. Orduan, programazio aldetik hori ja baneukan. Baina bai, orain egon naizena izan da Unity ikasten neure kontura. Zorionak berriro, Eta hizkuntzak. Euskaraz dago, beste hizkuntzaren batean dago, planteatzen duzu? Oraingoz ez. Da, beste galderaren antzekoa. Agian euskararen bikoizketa ordaintzeko gaztelaniara itzultzea, baina... Gaztelaniara ez nuke itzuliko, ingelesera agian bai. Baina, oraingoz ez. Nik erabiltzen dut Unity programatzeko, eta ez dakizun lehen azaldu duzun bezala script bakoitza funtzio bakar bat izatea. Gure erakutsi digutena da Unityn dekozula aukera bat, esateko funtzio bakarrak,
zelan azaldu. Pertsonaia eta etzaiak dekote pila bat aman komuneko funtzioak. Adibidez, mugitzea, atakatzea eta horrelako gauzak. Unityn egin dezakezuna da script bat funtzio basiko horiek adieraziz, eta gero hortik ataratzen dozu seme bat dituena funtzio horiek eta gero aldatu ditzakezu gauza gehiago. Hori da erabiltzen izan dozuna... Nik normalean banatuta aukitzen dut programazioa eta Unityko baliabideak. Osa, nik Unity erabiltzen dut gauza bisualak lantzeko. Orduan ez dut, ez gustatzen erabiltzea Unity, programazio lanak kudeatzeko. Nik dana egiten dut Visual Studioan, programaketa, eta Unity da gauza bisualak, interfazak, irudiak, baina zerbait egitekotan, hori, esan duzuna, hori asko egiten da, daukazu klase bat, eta gero klase horrek heredatzen du beste klase batzuei. Orduan, hori nik denak ingo nuke Visual Studioan, horren barruan. Baina esan duzuna guzti zentzuzkoa da, ze hori da egin behar dena. Ez dauzkazu lau funtzio bat atzaiaren dako, beste aurkeztenen dako, ez daukazu bakarra, eta gero ja horrek eukiko ditu aldaketa txiki batzuk segun nork erabiltzen duen hori. Esan daitezke, subklaseak heredatu egiten dutena goitik, edo, baina hori da ideia. Vale, mi esker. Ez dakit ja esan duzun, baina bakarrik kuriositate hutsa da, ze hizkuntzatan programatzen duzu Visual Studioan? Ze hizkuntzatan? Bai. Komentarioak? Ez, en plan, Cesar, C++. Bai, erabiltzen dut Cesar. Bale. Bai, ze Unity Cesarpekin doa. Bale. Azkenean ze plataforma erabiltzen duzun, baldintzatuta dago zuk zer lenguaiak ezagutzen dituzun. Adibidez, baldin badakizu Python, igual erabiltzakezu Godot, baina baldin badakizu Cesar, Unity, edo baldin badakizu C++, igual Unreal Engine. Baina, nire kasuan, nola joko mota hau, interfaz aldetik oso simplea da, ez daukalako irude, olako entorno oso handiak mugitu behar, ez dauka zentzurik Unreal Engine erabiltzea. Eta gainera C++ zailagoa da, Cesar baino. Orduan, gokitzen dut behar dudana, nire mailara, eta Unityrekin nahiko. Bai, eskerrik asko. Beste baten kasuan, igual esaten du, nik ez dut ikasi nahi Cesar, baina Python dakit. Orduan hartzen duzu, dibez Godot, dala, horren antzekotasuna daukana, eta jazta. Eskerrik asko. Vale, nik uste dut honegaz ja eurera itxiko guni heldu dala, oso entrenazia dana, neko egiz izan. Eta eskerrik asko parte hartzearen. Eta sorte hon, hori. Patu barrero, ez da? Itxulapikoa nahi patu barrero, ez da? Ez da hori, gogoratu itxulapikoan azaroren 17 aurrera. Bai, astelenean. Astelenean bertan, egongo dela adur babesteko aukeri, osake, gonbita hor luzatu dute. Bale, baina apurruet improvisatzeko uni heldu da. Apurruet, berandu gabiz egiz izan, ja denpori gazpasiako. Laugarren itxaldi zen ordez, hartu dugun erabakitzu da, jake, jokoteinian bigarren liburu aurkeztu dugun. Horri buruz berbaitzeko tartetxu laburruet hartzi, Itziar Zorrakin editoriagaz, ja post bat minututen apurrueta saltzen dugu, zein dugun lana, orduen ongi editor Itziar. Kaixo, a ber, hau duela 3 ordu ez dagoen prest. Orduan, hori, improvisatuko dugu pizka bat, Hori, apurtxu bet. Ez da, urte luzeko lana dala esangonek egiz izan, zaziko bendun berez, 2003an agian. 2003, ez da esangonekenik, hasi ginela oneri bueltak emoten, batez bezu hasi zinela, transkribatzen lan horre gehitzen. Eta, azkenin hemen dago, 14 itzaldi, informazio estra pizkat gehiago gehitzu dugu liburuen, baina, jokoteknian bigarren liburuzkie azkenik argitaratu dugu, lan nahiko txun hostien, Itziarri editore lanatan zanota moduen, eta, azken finen, ekarri guren otxun komentetako, zer moduzko lana izen dan, zer zailtasun, zer ronka gondi zen hor, eta, emaitza bera be,
aztertzeko. Bai, a ber, hau oso proiektu politu izan da, oso lan handia izan da ere. Bai. Komunidea bai. Orduan, lan handia izan da, azteko hitzaldi guztiak transkribatu ditugulako, eta gero prestatu ditugu kapituluak pixka bat egitura akademiko bat emanda. Eta, nik lehen pentsatu dut zeri buruz hitz egin orain, eta pentsatu dut agian garrantzitsua dela azaltzea zergatik egin dugun liburu hau, bai? Orduan, baldin badaude ja hitzaldiak YouTubeen edo interneten, zertarako behar dugu liburu bat, bai? Pentsatzen egon naiz eta arrazoi asko daude. Azteko, liburu hau bere motako bakarra dela, edo agian ia bakarra, baina nik berez ez dut besterik ezagutzen. Orduan, ekitaldi, gero eta ekitaldi gehiago daude euskaraz bideojokoi buruz, baina nik dakidala horinik ez dago libururik, edo baten bat badago, txiki izango da. Orduan, beste maila bat ematen dio euskarari eta jokotekniari eta bideojokoi, ezta? Osea, pentsa, datorren hilabetean dagoen Big Conference horretan ez daukate libururik, eta guk bai, Osea, hori bai dela maila. Orduan, eta geroago beste etorkizunean, beste libururen bat egiten bada horrela bideojokoi buruz, esan beharko dute bigarrenak direla, gu izan garela lehenengoak, orduan hori bada arrazoi potentea. Gero, estatistikek esaten dute, paperean irakurrita, hobeto ulertzen ditugula gauzak eta hobeto gogoratzen ditugula. Orduan hori beste arrazoi bat da. Kasu honetan badaukagu liburua paperean eta badaukagu PDF-a eta badaukagu EPUB. Orduan deskargatu alduzue, hemendik pantailan agertzen den estekatik. Baina, aukera guztiak eman nahi baditugu ere, paperean gauzak beti oraindik, bai mundu digital honetan oraindik paperean hobeto irakurtzen da. Gero, ezagutarazteko, bai, ze internetet, orain denok erabiltzen dugu internete, eta oso ondo dago, baina interneten gauzak oso azkar geratzen dira atzean, bai, edukia oso azkar doa aurrera, eta liburu hau egongo da Bizkaiko udal liburutegietan, eta liburutegietan adibidez gauzak ez dira hain azkar zaharkitzen. Orduan hori ere beste arrazoi bat da. Eta, naiz eta YouTubeen hitzaldiak egon, ahoz egiten dugunean gauzak pixka bat nahaztuta egon ohi dira eta liburuan badaukagu dana antolatuagoa, idatzita delako, eta horren arira daukagu ere terminologia, bale? Saiatu gara liburu honetan, ingelesez hain ohikoak diren hitz asko euskaratzen, bale? Eta justu aurreko hitzaldian aipatu da bak, somorroak, bai? Horrelako gauzak saiatu gara euskaraz jartzen, hori ere garrantzitsua delako terminologia ezartzeko euskaraz. Hain hizkuntza txikia izanik, behar dugu esfortzu ekstra hori eta liburu honek ematen du aukera hori idatziz islatzeko eta erreferente bihurtzeko. Orduan hori ere oso garrantzitsua da, ze gero ez dakit korpusetan, motoretan eta abar gauzak internet arakatzen dutenean ere gu izanen algara erreferente bideojokoen terminologian euskaraz, eta hori ere oso garrantzitsua da. Adibidez, lehenengo jokotekniako lehenengo liburuan bideojoko idazten zen gidoiarekin, eta bigarren liburu honetan idazten da elkarrekin, bideojoko dena batera. Arauak aldatu egin direlako eta horrela ezarri delako hitza, eta aldaketa hori ere eta eboluzio hori islatzen da liburuan, eta hori oso polita da. Gero, oso polita ere da, liburuan biltzen dira 3 urteko hitzaldiak, bai? Eta lehenengo edizioa, 2021ko jokoteknia oso polita izan zen, hizkuntza txikituak lantzen zituelako. Orduan etorri ziren, leku desberdinetako hizlariak, Kataluniatik, Galiziatik, eta baita galesez, bretoieraz eta irlanderaz hitz egiten zuten hizlariak, eta haien hitzaldien laburpenak jarri ditugu euskaraz eta haien hizkuntzatan. Orduan, liburuan konparatu, alderatu alduzue testua euskaraz eta haien hizkuntzatan. Eta hori hitzaldietan, bideoetan ezin da egin, eta hori ere oso polita da, bai? Ez bakarrik euskara azpimarratzeko, baizik eta beste hizkuntza txikiak ere. Zer gehiago, kasu batzuetan,
ikusi dugu progresua, bale? Hauek dira 2003 arte egindako hitzaldiak, baina liburua argitaratu da orain 2025ean. Eta adibidez, badago kapitulo bat Game Erauntzek egindakoa, eta orduan horra saltzen da adibidez Game Erauntzearen euskarazko bideokoen zerrenda, eta ematen diren datuak daude eguneratuta, bale? Dira 125ekoak. Orduan, ja liburuan daude datu berriagoak bideoetan baino. Eta adibidez, azken 2023ko ediziotik, zegoen hitzaldi bat Praenariz estudiokoa, eta esaten zuten, daukaten joko bat, Arimalotz, jarri nahi zutela euskaraz. Badago euskaraz, eta ja liburuan agertzen da euskarazko bertsioaren pantaila irudi bat. Orduan, egunerak eta txikiak egon dira, eta horiek liburuan islatu ditugu. Eta, zer gehiago naukat? Edukiaren aldetik, saiatu gara hemen egiten dugun bezala, dago nahazketa bat eduki akademiko eta divulgatiboaren artean, orduan bietako pixka bat dago, agian liburua da pixka bat akademikoagoa, baina ez asko, orduan interesgarria izan alda bi munduentzat, bai? Akademiatik datorren jendearentzat, nik erabili izan dut, ikerkuntza lanetan aipatzeko eta bat, baina baita ere maz kuriositate moduan irakurtzeko oso polita da. Orduan, dozein zalerentzako ere oso polita izan alda. Eta gutxi gora bera zen hori, egitearen erronkari buruz, bere erronkak izan ditu, lan handia, baina hobetzen goaz eta ikasten eta esaterako badakit aurtengo hizlari guztiek pasatuko digutela oso testu txukuna, liburuaren lan egitearen lan errazteko, eta nada, gu ere ikasten goazela, eta bazirudien hasieran hasi ginenean, jokoteknia euskaraz eta zer egingo dugu, eta nondik aterako ditugu hizlariak, badara matxagu 8 edizio, hemen jarraitzen dugu, badago oraindik kontatzeko asko, orduan horren islada ere bada. Eta azkenik, norbaitek aipatu zuen, eta ez da gauza gutxi, apalategian oso polita geratzen dela ja hasten garenean bi ediziorekin, ez? Eta ja hurrengoa egiten dugunean, hirugarrena are politago izango da. Orduan, garrantzitsua da ere jokoteknia idatziz izatea horretarako, bai, apalategian erakusteko. Eta, nire aldetik gutxi gora bera hori. Horize, igual, bai, aipatu behar da, hemen artista asko dauzela jakin, azala ibai aizpuruak joskule, jokoteknian, irudi barri zen parte dela. Eta bai, nik uste toro gorrien oso txukun geratu dela liburue, itxeara dinen moduen 8 urte, honetan asko dire, eta ondio badago jente gehiago fitxatute dugu, badekigu norrekarri urrengo jardunaletxetarako, eta horretan belanin jarratxeko dugu, beste liburu bat eitzeko helburu horregaz. Orduan bai, orduan eskerrik asko itxear, einako lanagaitxik. Eta hori ze, komentu dugune, Bizkaiko liburutik guztietara zabalduko dugu, beste leku batzutan zabaltzeko lana behingo da, baina horretaz aparte, jokotenia.eu zen, berdandeko zuen moduen, esteka badeko zue, bai lehengo liburue, bai bigarrena jaisteko, eta EPUB formatuen irakurtzeko, zuen gaioetan, edozein lekuten. Orduan bordeko zue aukeratxu ere. Eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei honen parte izateagatik, bai, urtero. Horize da. Bueno, bai, horize, azkenengo atalera paseko gara, ustot berandutxo gabizela, baina, jokoteniari bukaeri emoteko betiko moduen mai inguru antolatuko dugu, Arrobia, Tartanga eta Digipen eskolako irukaslegaz, eta untxetorko dire, gure gana, Itziar Alberdi Arrobiatik, Genbar Mazabal Digipenetik, eta Markel Ordoreka Tartangatik, orduen, bertora etorri eta dano batuko gara. Besterik barik ongi itorrian hori, saiatuko garena da txandaka berbaitzen, botako txue galderia, da barreka banaka erantzuten, alandabe publikotik edozein galdera, edozein gauza bota gure bat duzuen bota lasai, eta zozer organikoa ez, dinamikoa haitzen saiatuko gara berton. Eta behin, eskerrik asko parte hartzearen, ongi itorri.
Bueno, azkenien itxaldizekaz profesionalki edo voluntarioki bideojoko industrien lanetzen da bez pertsonan ekarpenak, lanak ezagutu dugu, ezta? Oin, bideojokoen industrien etorkizunei zelaikenari begire jartzeko guni da, ikaslien ikuspuntuek, egoerak ezagutzekoa, uste dugu azken finean zuok zuri heldu jatzuela, apur bete hemen aztertu dugun guzti hau, hemen ezagutu dugun hau dana, eta orduen horren inguruen behiko duzula iritsizek, etorkizunera begirako itxaropenak, gogoak, apur bete horren inguruen eztabaidatxu esortzi izango zen gure asmoa. Azteko jatorritxik asegureko neke, zuen buruek aurkeztute, holan labur-labur, eta ikasketa hauetan murgiltzeko zergatiz zein dan ezagutu nahiko genke, bideojokoen munduek erakartzen zaitxuen, beste zozegaitxik etorzarien, zuen ikastetxetan azizarien ibilbide hau ez, pauso honek emoten. Eta orduen, labur bilduz ez, zergaitxik aukeratu zendu esan ikasketa hauek. Zuetxik hasiko gara, eta holan, burke bagoaz. Bale, hola denori, ni Itziar naz, Markinatik nator. Eta ni betian izen ditut bideojoko guztoko, nire gurasok inoiz ez doztie prohibidu ez mobil barik egoti, ez PlayStation, ez beti dana egonda nire eskure. Goratzen az txikitan itzenin beti guztetatela nire osaban etxera joti, zeren zeuken Nintendo 64 bat, Mario Karteaz eta danakin pasetan genuen beti denpori, atzaldi, barrik, da azkenin bani hasi nintzenin pixkat batxillerra maitzen eta horiana neuen dudan, zeren niri beti estetikoki bideojoko asko guztabata, zelan sortzen dizen, historiak, idazti, montaketak, diseinuk, horrelako hau eta inoiz ez neban espero horrelako entorno baten lan eitxi posible izango zanik. Zeren beti pertsona batei esaten otenin, zuzenan pentsetozu bideojokuk egiten dizela, esatu ziren, baina hori dana kodigu da. Horre bakarrik kodigu egiten di eta gero holan sortzen di gauzak. Da, egon nintzen pixkat udan batxierra maituztin ikusten, hemen sartu, bestin sartu, egon nintzen Gasteizko Unibertsitatea begiratzen, Madrilen, pila bat FP topa honitxu zen, da azkenin arrobia topatze orduko, inskribidu da sorti eukireman antxe arrobixan egoti, da ontxe antxena ikesten, da ondo posik, da gogua ze hurren gurti eitxeko. Zirka asko itxiar, holan ritmo hau politxe jarretxute edarto batien, Beno, kaixo desnoi, ni Gemma Ormazabal naiz, urretxuko naiz, eta Itziarren antzekoa da nire historioa, gutxi gora bera, baina beti gustatu zait jokoetan ibiltzea, txikitan Nintendo DS neukan, eta gero Nintendo 2DS eukinuen, guia, eta, ohikoa zen denok horietako makinak izatea, eta hasiera batean ez neukan pentsauta bideojokoak nola itentzian eta arten analitikan jutea ikastea, baina txillergoko azkeneko urtean burua bueltak ematen aukera aldatu nuen eta bilatzen ibili nintzen eta txiripaz Digipen ezagutu nuen eta beraien programa oso irekia eta oso zehatza artetan eta programazioan zela ikusi nuenean, oso aukera ona iruditu zitzaidan zala bertara apuntatzea eta nire burua aurkeztu nuen, portfolioa bidali nuen eta azerta bitzaten eta pozik jarri nintzen azerta bitzatenen eta oso ondo prestatuta nagoela uste dut eta gogoz nago maiatzan graduatzen naizenean industrian sartzeko eta hori. Ni ez baina harin hau barkatuko azta zuen nire euskerie, ez nago oso oitxute, baina saiatzen naiz. Ni Markel naz, Gernikarra naz, 20 urte dekotez, eta ni sartu nintzen tartangara, tartangara bekarri nahi, eta horra sartu nintzen, nire interesa gehiago ez da hain
sartu jokuetan, bebai guztete jatez jokuek eta ez dute salatzen atiek jokuetan eta horrelakotan lan itxeko, zemtxe bertan ez dut salatzen atie eseri. Eta sartu nintzen tartan garaz, niri bizko interes eta jatez animazioak, bidekoak espezialki, baina, telebista dako eta hori dena, baina, sartuna. Baina, pentsen eban, garrantzizio zela bebai jakitxe irudeko arloko geizena edo nivel base bat ukitxe, uste dut garrantzizio zela, eta horregaitzik sartu nintzen. Eta, Igual, hau da betiko galderi, baina nik uste dut danok bizitzen dugule bideojokuen munduan edo inguruen lan etxeko gogoa, eta umetatik ez, eta beti uki dugu gurasoak ze pentseko dabe, familizek ze pentseko dabe betxien. Poto zen duen ez, hau ikezkot, ze iritsi, ze jaso zen duen. Ba, nire partetik, nire gurasoak hasieran zeuden pixka bat ez larrituta, baina sorpresa bat izango balitz bezala. Zeren, ni bigarren batxillerra artistikoa bukatu ostian, normalean jentea pentsatzen duena da Bellas Artes unibertsitatera joatea, baina nik ez nuen bide hori egin nahi, ez nuen Bellas Artesen sartu nahi. Da orduan, hasiera baten bai da pixka bat txokantea zeren esaten duzu, egongo dira aukera hortik urtetzeko enpresak topatzea erraza izango da, ala ez, edo zer gertatuko da ez baldin badozu ezer topatzen formakuntza bukatu ostean. Baina azkenean horrelako gauzak gertatzen dira, ez saiatu behar zara, eta azkenean ikusten du ikasten nagoena formakuntza hortan asko balio handia duela azkenean, naiz eta industria famatu batean hasiera baten ez sartu, baina gutxinaka zure etorkizuna zuk biltzen duzulako, ez? Hasiera batean, adibidez, nik egiten baldin badut jolas txiki bat edo, izan dezake kriston arrakasta da gero batek deitzen nau, ez? Igual ez da getartzen, igual bai, baina horrelako gauzak nire ustez probatu behar dira. Ados? Bueno, nire kasuan, nire gurasoak izaten arazoik jarri, nire burua aldatu nuenean ikasketak bideojokoetara zuzenduta zeudela esan nienean, nire amak esan zean, zuk hori nahi badezu, aurrera, zuk zure etorkizuna landu egin behar dezu, eta hori nahi badezu, aurrera, eta gustoko baduzu, zuk aurkituko duzu bidea hortaz bizitzeko eta nahi duzuna lortzeko. Nire kasuen horrelako zuzat izan zen, nire gurasoei esan txigeten nien bide artistiko bat joan nahi nabela. Esaztien, madurez nivel bat dekie nigan, eta sorti aukidot beti koltsoi bat jarriko estiela jausten bana zen, eta euren filosofize beti zen da esatie saiatxie, eta ez baten lortzen, beste gauza batera sartuko naz, eta hori. Benetan posten azken finean, olako, ingurune positibo ekorra aukio duzu, garrantzitsu da, aurrera etxerekoan. Baina, etorkizunera begire jarri ezkero beste bilurretako bat, batzutan, ez da bilurre, inondik inera bez, baina da lana eta nun, lan nun nahi txitokeko jatxuen. Zuek uste duzu, lehenengo eta bain, Euskal Herritzik kanpora urtetako asmoa esperantzarik itxaropenik deko zu etorkizunera begira, edo berton gelditzu nahiko zen duen zuen arloan, barrentxo zeinetan, bideojokuetan, animazioan, lan etxerakoan. Niri pertsonalki gustatuko litzaidake kanpora joatea, baina gehien bat kanpoko esperientziak eta biltzeko niregan. Adibidez, Erasmus aukerak eta hori dana hartzean ikusten dut garrantzikutsuak direla, ez bakarrik beste leku batzu mundua ezagutzeko, baina baita beraien teknikak, beraien pentsamentuak eta barneratzeko. Zeren azkenean zuk egin albaldin baduzu jolas bat mundu guztiak ulertu alduena, azkenean horrek
inpaktu positibo bat daka pertsonengan. Orduan, niretzako bai joango nitzatekela kanpora beraien teknikak, beraien arrazoiak eta hori dana ikasteko, baina igual auskalo, igual gero bueltatzen az eta teknika horiek nik erakusten ditut hemen Euskal Herrian. Ados. Nik bi gauzak ez ditut deskartatzen, hemen dagoen enpresa baten lanitea edo estudio baten lanitea edo kanpoko estudio batek nahi kontratatzea eta hemendikan etxetik lanitea edo beste herri batea jutea, beste pais batea jutea lanitea, ez dut ezer deskartatzen, zeratik dena ate irekiak dira, eta gustatuko litzaidake kanpora jutea, baina baita hemen lanitea, dena gustatuko litzaidake egitea, eta hori, dena gustatuko litzaidake probatzea. Bueno, bani, aukera okitzearen, niretzako ustot giza guzteko jaketela hemen gehatxie. Igual gaur egun ez jaten importeko joatie kanpora, eta igual guzteko jaten bai. Esperientzi ona alda izan. Baina, etorkizunere begira, giza guzteko jatela hemen Euskal Herri zen gehatxie. Azkenien oso agun nago hemen. Horitzak, azken, danok epatu duzu egitxeko gara barriña, ez? Eiatxule harture kanpora urtetie, baina aldi berien, etorkizun luzera bere, peluzera begira, Euskal Herriere bueltetie guzteko jatxuela. Horregi lotute, ikusten duzue berton industria honetan lan eitzeko aukeri, ez lan uste duzu dagoela egoeria industri zen, zuen ikastetxiek ez, badik ez loturak, beste enpresa batzukaz, egiten da elkarlanak, baina ze ikuspuntu duko zuen txemu momentuen edo... Bitu dela gutxi euki genduan galdera hori klasian eta gure tutoreak esan zigun lana badaola, enpresak badaudela, baina artista bat baldin bazara asko zailagoa izango zaitzula enpresetan eta sartzea, zeren artista gehiago daudela programatzaileak baino, orduan gehiago kostatuko zaizula edo artista bat baldin bazera trebetasun oso handia izan behar duzula enpresa batzuetan sartzeko. Eta bestaldean programatzen jakiten baldin baduzu, pixka bat errezagoa izango duzula, zeren demanda asko dago programazio aldean, edo hori da behintzat guri eskolan esan digutena. Orduan lan egiteko aukerak, nik usten du badaudela lan egiteko aukerak, erreztasun batzuk eukiko dituzula bata edo bestea baldin bazara, hori ja ez dakit. Nik uste dut lan egiteko aukera badaola. Guzuntu horren baikorra, ezken finen. Nik gutxi gora bera, berak esan duen bezala, unibertsitatean esan digute, eta erakutsi digute, eta enpresa batzuekin harremanetan gutxi gora bera jartzen digute, eta ikusi dugunez, badare aukerak, bakarrik zure burua muitu behar duzu eta gauzak bilatu behar dituzu, praktikak iteko, badare, opzioak badare, baino guk nahi duguna zehazki, adibidez, bideojokotan artea itea zehazki, igual ez dago hain gustoko genukeko hainbeste, baina gauza da bilatzea edo zuk beste klaseko lagunekin edo estudio bat bilatzea eta edo egitea eta sortzea eta aukerak badare, baina bilatu behar dira, orduan, gutxi gora bera, badau merkatua, baina Euskal Herria ez da hain handia, orduan, mundu osoan gehiago da. Ados. Ni ados nago, eurekaz, uste dut, mugitzen bazaren eta ona bazaren lana topeko zu, baina igual, egize da erreztasun gehiago dagoela, Espainia mailan topetie edo mundu mailan edo zer, Euskal Herri mailan baino igual hori ja apurbe gatzau dau, igual industri, eskaz hau dau hemen industrize, baina bai uste dut bai alda tope edo. Horren arire, ibizari inoz bideojoku edo bestelako asokatatik, olako aurkezpenetan, ez gaur egun Bilbon big bera etzen da, baina Euskal Herri mailan, estatu mailan gehiago antolatzen dira alakoak. Ez dakit horrek
zelako garrantzi zedekien zuentzat, hasi zarien ikusten zuen burua aurkezteko bideren bat bertan edo? Guri hitz egin ziguten pasadan urtean, youtuber bateri buruz egiten duela urtero birritan usten dut, egiten duela kompetentzia bat bezala, da ematen dizu animazio base bat, eta zu Blender mailan edo beste software batean egiten dozu zure animazioa, da dauz dana YouTubeen sartuta, eta gero hortik ematen dizute, usten dut diru laguntzak, eta ematen dizute tabletak, eta horrelako gauzak. Orduan, nik uste horrelako gauza jakitza edo, zean esan duzu lehena, Gamescom edo? Gamescom, kongresuek hori da. Bai, horrelako gauzak eta oso ondo daude, ez bakarrik zure trebetasunak erakusteko beste, baina besteengan bezuk ikasteko. Orduan, ondo daude, nik usten dut eukin eskero horrelako aukeraren bat apuntatuko nintzala. Ados. Bai, nire ustez, bideojokotako festivalak oso garrantzitsuak dira, ez badia ikasle modun gauza garrantzitsuena, eta adibidez, unibertsitatean Digipenen proiektuak egiten ditugu, animatzeko proiektuak eta bideojoko proiektuak, eta adibidez ni laugarren urtean nago, eta bigarren urtean eginda daukagu bideojoko bat, eta bideojoko hori aurkeztu genuen adibidez Animadebako festivalean, eta bertara joan ginen aurkeztea eta jokoa erakustea, baita ere beste festival askotan, eta baita ere egon ginen stand batekin pasako urteko big festivalean, eta oso garrantzitsua da kontaktuak iteko, industria gehiago ezagutzeko, eta jendea nola muitzen den ezagutzeko eta kontaktuan izateko industria barruan ja sentitzen zarelako, eta horrek eksperientzia handia eta oso enrichment. Aberasgarri zeda azken finean, ez? Bai. Bueno, nire kasuen naz hartu hainbeste leku honetatik, pasan urtien poentzen bidera, ikusten konferentzia batzuk bai, eta bestie gaurkoa. Eta jazta, baina, gehiago egoten dizenien, seguramente paseko naz baten bat. Ados. Ni nabil bakarre berotan, ez dakitz publikotik galderaren badeko zuen, nonok mikrofon hartu nahi deu, bestela jarratxiko dugu, Bai. Zera, artista eta... Artista, hiru artista. Eta laugarren maila? Nau bigarren mailan. Bigarren eta? Eta bigarren mailan. Hori, igual, artistak eukina hemen eta nazkatute gauz, gai honegaz, askot larri komentea esango nekenik, baina adimen artifizialari heldu nahiko notxon. Batez be, bere pizue inoz baino nabarmena dalako, bideojokuen munduen be bai, justo egunotan gabizen txuten, Square Enix edo Electronic Arts alako enpresa handizek adimen artifiziala gehiago erabiltzeko saialdiz edo asmoa dekila etorkizunera begira. Zer iritsi, zelan irudikatzen duzu etorkizun hau? Niretzat nik adimen artifiziala urten zanetik, ni beti egonaz kontrara, adimen artifizialaren kontrara. Gehien bat pertsonak erabili izan dutelako aitzaki bezala, nik ez dakit marrazten, adimen artifizialari eskatzen diot, eta hori da nire marrazkia. Niretzako adimen artifizialak egiten duen artea, ez da artea. Niretzako, pertsonalki, ez daka bizi puntu hori, ez da pertsona bat ematen diona sentimentu hori arte horreri. Nik ikusten dut adimen artifizialako marrazki bat, da en plan, pues vale, oso ondo. Orduan ni bai borrokatzen dudala adimen artifizialaren artearen aurka, eta gehien bat bideojokoetan, zen azkenean ja nahiko gatsa da artista bezala bideojoko entornoan sartzea, orain da askoz txarragoa, eta azkenean ez daki zer gertatuko den, baina horrela jarraitzen baldin badugu, azkenean artistaren hitza ere uste dut galdu egin daitekela.
berak pentsatzen duen antzekoa pentsatzen dut, baina nire ustez, baita ere, adibidez, hasiera batean, beldurra ematen zon, inteligentzia artifiziala sartu zenean, eta pila bat hasi zen erabiltzen, eta edonon aurki zen ezakezun, baina adibidez nire ustez zerbait berria sortu behar dezunean artista bezala eta erreta zaude ez zaitzulako ideia berririk etortzen, ez dut gaizki ikusten inteligentzia artifiziala erabiltzea ez zerbait berria sortzeko, baina prozesuan ideiak izateko eta erramenta berri bat edo desberdin bat erabiltzeko moduan erabiltzen bada, ez dut gaizki ikusten beti artistak ideia hori garatzen badu, aldatzen badu, edo ez bada inteligentzia artifizialak egin duen azkeneko erantzuna azkenean artista horrek entregatzen duena, erakusten duena, eta azkenean erraminta modun erabiltzen bada ondo iruditzen zait, baino kontrolakin erabiltzen bada. Ez bada kontrolakin erabiltzen eta inteligentzia artifizialan dependitzen bada, ez nago ados, eta ustez oraindik pixka bat borrokatu behar dela beran kontra, ez artistak ordezkatzeko. Nire bai ados nago behagaz, uste dut ezin dela gelditzu hau. Eta ez ja guztetan nahin beste, baina uste dut azkenien erabiliko dela, artistan arlotan erabiliko dela, esan duen moduen, erraminta baten moduen, eta hori, esan duena, gero kontrol bategaz moldatzeko ematen duen imagena edo hori, eitzeko aprobet interesgarri zabaz, egiz esan inteligentzia artifiziala azkenien, eitzen duzen marrazkizek eta oso generikoa diet, ez die oso interesgarrizek, nik uste dut dolan erabiliko dela etorkizunien eta ez teko beldur askorik. Ez que finen, hau artistan, ez? Mundurako bideratu gulo, baina programazioen mundu gauza bera gertatzen dela, eta arrisku berberak dauzela azken finien, ez da? Oiko legez, joko tenean euskeri da ardetza, ez dire bakarrik bideojokuek, hizkuntzien buruz sakon ibiltzen gara. Eta gai honen inguruen badeko zuen iritzize ezagutu nahiko genuke. Batez be, urtero egin dugun galderia, ia zuen zentroatan dauen euskerien presentzize, zer nolakoa dan, apurta aztertzeko zer nolako evoluzioa askundi egon dan hor, eta ez dakitz, bakotxien egoeri ez lako dan. Arrobia ikastolan egiten dugu dan euskeraz. Maizuekin hitz egiten dugu euskeraz, presentazioak egiten ditugu euskeraz. GDDak edo Game Design dokumentak dana da euskeraz. Eta bideojokoak ematen digute pixka bat malgutasun hori, tituluak eta hori dana inglesez edo euskeraz egin, baina ez dizute punto gehiago emoten euskeraz egiten baduzu, zen hori izango zen un poco injusto, baina bai ematen digute aukera hori nahi baldin badituzu euskeraz egin, egizu euskeraz. Eta hori azkenean laguntzen digu guri pixka bat ohitutzen interfazak eta horian euskeraz ikustera. Pixka bat zabaltzeko hizkuntza. Orduan ikusten dut nahiko ondo dagoela. Nire kasuan, Digipen Unibertsitate Amerikarra danez dena ingelesez egiten da, klaseak, dokumentuak, etxekolanak dena ingelesez egiten dugu, horrela eskatzen dutelako, eta adibidez industrian gehienezko erabiltzen den hizkuntza delako, eta adibidez egiten diren proiektuetan, adibidez bideojokoetan sartzen ditugun hizkuntzak, alditugun hizkuntza gotik sartu, zeratik derrigorrezkoa da jokoaren hizkuntzak sartzea inglesa, gaztelania eta euskera, derrigorrezkoa da. Eta adibidez
denez, nola unibertsitate pixka bat internazionalagoa danez, badira ikasleak alemaniarrak, txinatarrak, singapurrekoak etortzen dira udan, eta dibertsitate handiagoa dago, beraz, abanikoa askoz irekiagoa da hizkuntzatan, baina derrigortu egiten gaituzte euskera zitea, gaztelanez, inglesez. Eta oso ondo iruditzen zait. Oso ados. Bueno, tratanan kasue da ikastetxe guzti, grado gehizenek uste dut euskeraz dizelak, baina justo nire irudekoa gazteleraz eta ingelesez da. Uste dut dala, ez nahu ziur, baina uste dut dala kanpotarrak etorten dizelako gradora, baina, badauz irakasle batzuk euskeraz dakizenak, eta nik eurekaz, adibidez nik bai itzen dut euskeraz. Eta gero bai, gauzen eitzen proiektuek, joku bat gauzeitzen proiektu baten moduen klaserako, hori bai intentzio dekogu jartzeko euskeraz eta ingelesez bai. Osea que, bueno, justo gure gradue, jentie bai uste dut, kanpotarrak ez dakize, baina hemengoak dizenak batzuk badakize, baina ez da bere nahien berba, edo badakize, baina bera askorik, edo ez dakit horrelako kasu asko dauz. Aipatu duzu ez, ikastetxetatik jokuek ez, eta proiektuek euskeraz argitaratzeko alegin hori eitzen da bela. Zuen kasuen hori garrantzizkoa da, sustatuen bihar da, beste bueltat emoderiako. Zeran ikusten duzue euskerien presentzize bideojokuen edo industria orokorran egoera honetan, ingurun honetan? Nik usten dut beste hizkuntza gehienak bezala bere garrantzia duala. Lehenengo jokoa ikusten nuena euskeraren hizkuntza zegana izan zen Minecraft. Enekien Minecraft zekanik euskara hizkuntza, da geratu nintzen flipatuta. Da hortik aurrera esan nuen, Minecraft baldin bada euskeraz, beste pila bat dakate hizkuntza asko ez direnak hain ezagunak euskera bezala, zergaitik euskera ez dago bez hartuta. Ziur, ez gara asko, euskara horrela bultzatzen duguna, da Euskal Herria bai da oso txikia, beste Europar herriak ikusita, baina Poloniera baldin badao, euskara bebai, Bulgaria baldin badao, euskara bebai, ez dakit, da, matea euskara jolastu nahi dugunei be aukera hori. Orduan ikusten dut egiten baldin bada, azkenean zu jokalari bezala hautatu aldozu, erabiliala ez, baina baldin badago, azkenean euskaldun hori baiten diguzu, bitu dago euskaraz. Ez dakit, ematen dizu como otra vibra. Oso. Berarekin ados nago, eta nik uste dut garrantzitsua dela, zatik nola askoz gutxiago garen eta nola hizkuntza txikia denez eta ez hain ezaguna beste hizkuntzak baino poliki-poliki euskara sartzen eta gehitzen proiektuetan nire ustez horrek laguntzen do euskara beste hizkuntzen maila berdinera iristea eta ez dakigu, igual GTak jartzen do euskarazko hizkuntza baita, Bueno, nik ustot joku handi batek jarri duela joko euskeraz ikusi duten bakarra Minecraft dela ustot. Eta nik uste dut euskerie bideojokuen industrizen ez dago oso eskastxu dago, ez dago askorik, baina, bueno, esan duena berak, azkenien, hemengo emprendedoriek eitzen da esena jokuek, enpresak eta horrek hasiko direz jartzen euren jokuek euskeraz bai. Beraz, bueno, eta igual Ameriketako euskera eitzen da esan bai, ez dakit. Hor, hemen gure buruen promo apurreten behar dugu, game irauntzeatik saiatzen gara ez, apurrete zabalkunde hori eitzen, badibidez dilepeneko jokuek, arrobiako tartakoak euskeraz dauzenak,
Hortarako dukogu euskarazko bideojokuen zerrendia. Gaur egun 202 bideojoku dukogu euskeraz, ez dira horren bestez. Bai eta ez, alde batetik, ez? Hilabetero bideojoku gehiago kaleratzen dira. Baina, gure aldetik, ez beti saiatu izen gara horreri edapena da zabalkun dimoten, ez? Ikusten badugu Minecraft euskeraz dauela, edo zuen ikastetxetako bideojokuek, zuen proiektuek, edo guk itxuluitako batzuk, beste euskal garatzaile batzuk argitaratu dauzenak, horre danari uren tokitxu emoten, erosteko eta partekatzeko bideek eskaintzen gabiz, ez? Ken finen, uste eguleko garrantzitsu dela horre danari edapena emotie da, ezagutzen emotie azken finean, ez? Askorik luzetu barik, barriro noa zuen gana, ez dakit, bakozen ideiaren bat, bai. Ia zeuk esan dozu lehen, interesetan erantzule batez be bide animazioa, eta irude esabela ikesten, baina zeuek ez duzue komenteu, apur bat, zer da guzteko datzuen ahitsi, zeuek ikasketa gamaitzen duzu zen badeko zuen espezializazioaren bat edo buruen? Nik pertsonalki bai, justo azkeneko proiektu honetan, laugarren kurtsoko 3D bideojokoaren proiektuan, sartu naiz bideojokoaren diseinuan, game design eta level designen, eta mundu berri bat irikitzait, eta asko gustatu zait, eta nire helburua da, oraindik ez dakit, masterren bat daon, game design egiteko edo horrelako ikasketaren bat egiteko, baina gustatuko litzaidake area horretan espezializatzea. Ni dakat arazo txiki bat dela dena gustatzen zaidala. Orduan burua zehaztea gauza batean oso zaila egiten zait. Zeren hasiera batean sartu izan nintzen ilustrazioa egin nahi nuelako, portadak, menuak, UI eta hori dana. Gero sartu nintzen Unity da zanera, bitu programazioa ez da bain txarto. Gero modelaketan gustatzen zait, diseinua, concept art, lighting. Da, karo, da arazo nahiko larri bat, zeren maizuak esaten didatenean, eta sempre esatara bialiko dizugu praktikate egiteko. Zer da gehien gustatzen zaizuna? Geratzen naz horrela begiratzen da dinot. Libre dagoen tokiren bat. Da, orduan oraindik geratzen zait beste urte bat, pixka bat buruari buelta emateko, aber zerbait gehiago gustatzen zait beste gauza baino, baina momentuz, tximeleta bat bezala noa. Horti badeko zu beste ideiaren bat, beste zelantzaren bat? Txarro bai. Itzulpenei buruz. Esan duzue, behintzat igipenen derrigorrezkoa dela hiruhizkuntzatan egitea jokoa. Nola prestatzen duzue jokoa gero itzuli ahal izateko? Adibidez, aipatu dute lehen kodea eta testua nahastuta, fitxategi desberdinetan, ze programara erabiltzen duzue jokoa egiteko eta gero itzulpena egiteko? Bigarren kurtsoko proiektuan, bideojokoan, jokoaren genuen unibertsitatean sortutako motorrean, programadoreak intzuten motorra, eta gero Excel batean jarri genuen tekstu osoa, interfazekoa, sarrerakoa, botoiena, dialogoena, guztia, eta hori kolumna bakoitzean itzuli genuen pentsatuta geneuzkan hizkuntza guztietara. Derrigorrezkoak euskera, gaztelania eta ingelesa, eta gero alemana, turkoa, zatik badaukagu klasekide bat turkoa dela, eta horrela hizkuntza guztiekin. Guri ondino ez dozkue azaldu zelan eitzen dan hori klasien, bigarren urtien gauz eta ondino beztakigu zelan eitzen dizen dialogoak joku bat den, osake hori irakasliek ez askun azalduko eskula takit noz, baina nonoz azalduko esku eta inen biriko guk, osake ez dakit. Gure proiektuak orain arte izan dira individualak danak,
eta horrek dekona arazoa da gauza pila bat investigatu behar ditugula gure kontu. Eta gehienok ez dakigu dialogoak egiten, orduan gure jolasak izaten dira edo euskaraz edo ingelesez, segun pertsonak ze hizkuntza hartzen duen, baina hori nik uste dut ikusten dugunean nola egin opzioena eta aldatu hizkuntza eta hori dana, askoz errezago egingo dugula hori aldaketa. Baina, bueno, lehenengo ikasi egin behar da. Nola egin. Nik uste dut, zutabien hori adibideena dala guk eskertzen dugun, ez da? Baina txubetuko biltzen garela jokuek itxultzen eta testuek ataten, batxotan egoten dela horre kakanazte bat, ez dakigule nundik heldu bez joku itxultzen asterakoan, ez? Ez dakit mikro hortik pastan ikusi dut, baina ez dakit beste inok. Bale, Lanatzean noleran bata. Komentatzeko lo de euskaraz da gauze... Igual, parkatu den mikroa erabilko guol, badazpa, grabetako serien. Komentatzeko idiomak, konozitzen debena, zaten bazate estin deben, da ikusteko txartak eta holan, hor txal da bera. Planan da filtra jokuak, hori da, bai. Steam debera sartun barik, ja Steamek berak badeko. Bai. Eskontxoen, sonatzen jatan, baina nahi biratzen eta ez jata egertzen. Berez, bilatzaien, sartun eskero jokuen bilatzaien, Steamek dekoz hizkuntza nagusi batzuk, ez da, gaztelania, ingelesa eta bar, eta dekoz azpi hizkuntzak dizela bideo jokuena bakarrik. Hau da, Steamen interfaza bera ez da euskeraz, euskeraz dozen jokuek bilatzeko aukeri dau, garatzaileeko lan adierazi bada, ez da, jokue bera euskeraz badu. Horren, hori begarrantzitsua da, beste aurrera pauso badala uste dugu, ez? Nintendo eShopien edo PlayStation Storien edo alakotan. Hori da, bai. Holako beste plataformatan ez dau aukera hori momentuz. Orduan igual garatzaile egitzen dagoena euskeraz badekin jokue, deskribapenien bertan adierazi. Jokua euskeraz dau. Steamen behintzet badago aukeria bilatzeko zuzenien joku honek denak euskeraz doz. Batzuetan rollo bada, ze ez teki guztiz ondo jarritxe, orduen soinu bandak adibidez ez tekila testurik kontetan da hizkuntza danatan dauzela, orduan euskeri agertzen da barruan, hori apurre bideratzeko, baina bai bada diresgarri ez, komentu dugunen aride, euskeri edo beste hizkuntza gutxitu batzuk, kontuten hartzen hasi dizela garatzaileek, enpresak, eta hori buelta bat emoten hasi dizela. Ez dakit hau bukatzen joate erren, igual zuek badeko zue beste zer komentetako, zuzer aipatzeko gogoaz garatu zarena, ez dakitxe, eta ondo iruditzen badatxuen, beste inok espadako beste zer esateko polantxe bukatuko dugu, bai? Eskerrik asko tortxe erren, oso ondo gonda. Zuei, inbitatzeagatik, eta gu hemen harremana eukitagatik, eta txarla guztiak izan dira oso interesgarriak. Nik uste dut ni behintzat pertsonalki gauza positiboak eramaten ditudala etxera, eta jarriko naizela teknika barriak ikasten, osea, mila esker dan hori benetan, da, bueno. Gauza bera. Horiz, eskerrik asko da hori parte hartzearen, da, ja. Perdón, eseriko naz. Bueno, honegaz, jokotenien 2025ko diseinuari bukaerie emona dutxagu. Eskerrik asko, berton egotzaren guztiz hori, etxetik jarraitzen egotzaren guztiz hori, betiko lez eskerrak emona dutxagu ez asko fundazioari, hemen hau txalkarten partetik, EITB-ri, Bizkaiko Foru Aldundizeri, Eusko Jaurlaritzari, babesa eta laguntzi eskaintziarren. Eta horretaz aparte, esan behar dugu datorren urteko jokoteknia prestetan hasitxe gauzela, beste bueltak emoten gabiz, ideiak lantzen, aurrera jarraitzeko. Horretaz gain, oneri lotute dauzen beste ekintzak aipatu behar dugu, gehimen hauntzan aldetik. Alde batetik aurten hasi gara lehenengoz Euskal Garatzaileen topaketi antolatzen, bertoko garatzaileek, sortzaileek elkar ezagutzeko, jokoteknian etxetan moduen beste bide batetik, ez? Horreri leku eskaintzeko, eta nik uste dute nahiko harrera positiboak idabela, oneri bueltak emoten jarraitxiko dutxagu, Euskal Herriko industrize bultzatzeko bide moduen. Euskal Akademia Mabe aipatu inber dugu, euroko 2 urtetan aipatzen izan dugu. Aurten, ez dugu baino ondino, baina ez astute itxi duguleko, gure asmoa datorren urtien indar berritute bueltetie da, barriro beste data egokiza batzutan, eta jente gisa berakarri gurien antolatuko dugu Game Jama, orduen, berton zauzienok, hemen garatzaile asko gonda, parte hartzera gonbidatute zauzie.
Eta hori gaurko aurkezpenak eta etxaldizek lehen izan dugu zen moduen barriro ikusteko aukeri uko duzue, YouTube zein Peertube katietara egongo duguz, genberantziatik, sare sozialetan zabalduko duguz, horren horre ikusteko aukeri uko duzue. Eta gogoratu barriro, Jokoteknian bigarren liburuzki argitaratu dugule, esan dugu moduen liburutegitzetatik zabalduko dugu, edizio fisikoa, paperezko edizioa, baina horretaz aparte edizio digitala doan jaisteko aukeri diko zuen, jokotenia.euseko webgunetik, orduen orain arteko lana gogoratzeko da ikusteko aukeri duko duzue. Eta hori izan da, hurrengora arte, eskerrik asko, eta ia barriro alkarri ikusten garen Jokoteknian. Listo.